Irudia jartzen denean bestela. Arratsalde hon dizuela pilotazaleok Irurtzungo bi aizpe pilotalekutik. Gaurko honetan A2 pilotaren binekako txapelketan nagusiaren 8. jardunaldiari dagozkion bi partidak ikusteko aukera izango duzue A2 pilotaren YouTubeko kanalaren bitartez zuzenean. Lehendabizikoan Naroa Etxekolonea eta Mendiburu arituko dira, batetik Andrea Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka, bigarrenean berriz Magi Barrokalek eta Naroa Agirrek jokatuko dute batetik, Ainoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok bestetik, eta ez zertan hasi aurretik, joan den astean Zunbilan jokatutako partida horren ostean izandako emaitza kontuan hartuta, Etxekolonea Mendiburu Arri eta Mujika partidaren emaitza kontuan hartuta, sailkapena zertan den gogoraraziko dugu gaurko bi partiden kontaketari. Hasiera eman aurretik, sailkapen buru dira Irutik 3 irabazita, 24 punturekin Iturriaga eta Orbegozo, bigarren Arrieta eta Mujika Irutik 2 irabazita eta 19 punturekin, Irutik 2 irabazita baita Zabaleta eta Zabala ere, 4 puntuko aberasarekin, laugarren Ruiz de Infante eta Leire Galeano bitik batekin eta 11 punturekin, bitik batekin Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi ere -7ko aberasarekin, eta punturik gabe oraingoz Barrokal eta Agirre bi jokatuta eta -9ko aberasarekin, eta Irutik punturik gabe -52ko aberasarekin, Etxekolonea eta Mendiburu ditugu sailkapenaren beheko zuloan. Eta sailkapena errepasatuta, eman diezaiogun guk gaurko jaialdiaren kontaketari hasiera. Lehen partida honetan ari behar duten lau protagonistak kantxaren erdira, 4 kuadrotar ingurura etorriak dira, eta hortxe dira Etxekolonea eta Mendiburu, Elastiko eta Gerriko Gorriz, eta Aldaregia eta Ruiz de Larramendi, Elastiko eta Gerriko Urdinez haien aurka jarduteko prest, epaia Zabalera joango da orain, eta partidari berehala emango diote hasiera gaurkoan epaiela entzan. Julen Insausti, Nafarroako pilota federazioaren ordezkari gisa etorri da bertara, Irurtzunera. Komentario lanetan lagun izango dugun pilotaria agurtu beharra daukat, jaialdia hasi aurretik Jera Iturriaga, hotz, baina hotzari aurre egiten diogun izketarekin behintzat. Arratsalde onera. Bai, arratsalde on nahi, alaxe da, ez? Lehendabiziko partida hastear, hotz baina tira. Ea hotzak ez dien arazo handiegirik sortzen lau pilotariei lehen partidan, eta ez da ondorengoan ari behar duten beste laurei ere. Bai, beroketa lanak ongiten ikusi ditu pilotarik beharko, ez? Hotza hundi egiten dugu gaur pilotalekun, oso garrantzitsu ezen beroketa lanoik ongitea, eta lehenen da biziko tanto pixkoa pilota kada askokoak badie ere horrek launduko dioa, ez? Pilotalekuaren kanpoaldean 45 gradu, gu bidean gentozela 3 eta 2 ere bai, tokiren batzuetan, eta hemen kanpoan izango diren 45 gradu horietatik gora ez da beste gradu askorik izango, beraz hotzari haiek ere aurre egiterik izaten dioten, eta partida politak ikusteko modua ematen dioten bertara etorri den pilotazaleari, eta baita internet bidez, YouTubeko kanalaren bitartez jarraitzen ariko direnei ere. Hasi da lehendabiziko partida, tanto luze batekin, Andreak pilota jaitsi gura izan du hor tantoa bukatzeko asmoz, eta txapara joan zaio bete-betean bere pilotakada, bere kolpaketa, eta lehendabiziko tantoa beraz, Etxekolonearentzat eta Mendibururentzat bat eta huts beraz, bi nafarrak aurretik, Zubietarra eta Uartearra aurretik. Bai, gaur partidu garrantzitsu, ez? Andrea eta Olatzeke lehenko astean jokatu gabe die, aste honetan bereien puntutxoa erdiesteko gogoak honen die, eta Gorrik zesanik ez, ez? Irabaztea da eta behintzat itxure hona ematea da buelta emateko moduiko bena, eta gaur lortzen duen behintzat partidu hon bat inda konfiantza hartzen joatea, ez? Lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu azkar-azkar, Etxekolonea Zubietarra eta 26 urte ditu, han Mendiburu Uartearrak bere bikotekideak 18 urte ditu, eta aurkariei dagokienez 30 urteko Andrea Aldaregia Latasarra, eta urtarrian duela aste bi bete ditu 21 urte Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearrak. Eta partida honek izan behar duen garrantzia aipatzen hasi gara, eta garrantziaz hizketan esaten ari ginen hori borobiltzeko, aipa dezagun gaur dutela txapelketaren ligaskaren barneko 4. partida, orotara 12 dituztenez
txapelketaren ligaskan jokatu beharrekoen laurdena gaur osatuko dute. Naroak eta Anek eta oraingoz ez dute punturik erdietsi, beraz gaurkoan lehendabiziko puntua benetan garrantzizko izango da Zubietarrarentzat eta Ugartearrarentzat, eta gauza bera esan daiteke, bigarren partidan ari behar duten Maili Barrokalen eta Naroa Agirren aldetik ere, hauek 3. partida izango dute gaurkoa, Erenik ez dute bete, bihar beteko dute haiek ere Nabiar Erratzun. Gaurko bikotetako baten aurka, Etxekolonia Mendiburu bikotaren aurka jardungo dutelako, baina haientzat ere garrantzitsua puntuak pilatzen hastean. Naroa Agirrerekin hizketan egon naiz, zuzenean sartu izinetik eta esan dit, bai gaurkoan irabazten hasi beharra daukagu, oraindik 12 partida urrun ikusten dira, baina puntua pilatzen lehen hasi beharra dago hemen. Bestela gero martxo apirilean agian puntu horien premia izan daiteke eta. Bai, garrantzitsua da, ez? Azkenen, txapelketa luzek aukera hortako ematen dio, ez? 12 partidu jokatu behar die liga fase honetan, egia da batzu guainik puntu gabe daudela, baina txapelketa luzea izan da ez, gero ere buelta eman daiteke, ez? Ikusten da askotan biru jarraien irazita asko aldatzen dena panorama, eta ikusi beharko da partiduetan ze gertatzen den, ez? Eta egia da, erlaxatzeko aukera izan daitekeela 12 partida jokatzea astero kantxan egoteak, astero kantxan egotea ekarriko duelako 12 partida jokatu behar izateak, baina gehiegizko lasaitasunik ere ez zinar daiteke, gero behar bada, esan bezala, agian puntu horien garrantzia nabarituko dutelako garondoan. Estu. 2 eta bat eta 2 markagailuan gaurko lehen partidan, Andreak urdinentzako lehen tanto egin du. Txokoan Barrena pilota ibirik luze jota, eta aurreko biak urdinek galduak izan direnez, gorriek egin dituzenez, bat eta 2ko emaitza islatzen du Irurtzungo Biaizpe pilotaleku honen markagailuak lehendabiziko partida honetan. 4. kintzea jokoan, lauterditik makurtuta Altxa Mendiburuk, lauterditik berriz ere luze atzera, bosteter dira. Olatzek ezkerrez jaso Mendiburuk, aurrekoa baino errazago, oraingoan jaitsi, naita jaitsi gainera, biterditik Etxekoloneak ireki, Aldaregiak bildu, Etxekoloneak jaso, Olatz biterditik bipar eta Legezarrean, eta hor kontrapausoan harrapatu du Naroa Etxekolonea, abiatzen hasi da, baina kontrapausoan zegoenez oso zaila zen jasotzea, eta Ane Mendiburuk ere oso urruti zuen pilota, eta ez batak ez besteak jasotzerik ez, bina. Bai, nik uste ongi ez, golpe handi dauke Olatzek, badakie, zuloa irikitzen dula, atzea espero zuen botako zuloa, eta ongi, berak zuloi bilatuz bipareta indo, eta nik uste kontraerasoan harrapatu itola ez. Bina berdin markagailuan, 5. kintzea jokoan. 4 eta 4 denetik, 3 dira Olatzek. 3 atzera, eta pixka bat zabaleratuta. Etxekoloneak, Olatzek bildu. Eskumaz atzera 3 Naroak, 4 Olatzek. Eskuinez luze bere palanka erabilita. Oso luzea du eta indarrandia eskuetan eta besoetan indarrandia duen neska da Olatz, eta indar horri etekina atera hoi dio partida guztietan, eta gaur ere uraxe bera egiten hasi da indarrari eta bere besoko palankari probetxu ateratzen hain zuzen ere. Etxekoloneak zabaladetik bildu, txost egin dio, baina edarkin moldatu da Ruiz de Larramendi pilota atzeratzeko. Lautik luze atzera, Mendiburuk, 5 eta 4 denetik ere luze erantzun dio pilotari. Olatzek, 3 pilotaren bila joan da, beso astindut atzeratu, Mendiburuk. Olatzek ere gauza berbera egin du, 4 Anek atzera. Altuera emanez pilotari, 5 eta 4 denetik ere ez da atzean geratu Olatz, altuera ikaragarria eman baitio pilotari. Eta Anek oraingoan ere, baina eta berriz altuera bilatu nahian ari dira. Bi atzelariak eta ikusle soil izan dira. Bi aurrelariak, Etxekoloneak eta Aldaregiak pilotakada bana jo duten arte. Andreak atzera bizi, lautik jaso. Eta Andreari pilotan sartzeko aukera kendu, Anek. Luze Olatzek, luzegi, kanpora joan zaio eta 3 eta 2. Gorriak aurretik azter nolako tanto jokatu duten, bereziki aipagarriak 15 honetan. Atzelariak altuera bilatzeko egiten aritu diren saiakera.
Bai, nik uste berotzeko oso ongi etorriko zaiola, ez? Tanto pilotak adaskoko tantoa izan da, bueno, partidun pixkanaka sartzeko, frontoien ezaugarritara iteko, ongi etorriko zaion tantoa izanen da, eta, bueno, batez ere hoi, ez? Otzonen aurren, olako tantoak eskertzen die, ez? Beste 15 bat dago jokoa, baina pilotalekuaren ezaugarriak aipatu dituzula aprobetxatuko dut. Aipatzeko nola ezkerpareta ala zorua, bereziki zorua, zola eta kontrakantxa oso bizia dituela pilotalekuak, ez da jarri berria zola, baina diz egiten du, eta distira horrek askotan badakigu zer adieraz dezaken, partidak azkar joan ote daitezkeen pilotalekua bera azkarra da eta gaurkoan nola moldatzen diren, baina berotan sartzeko egiten duen hotzarekin ondo etorriko zaizkie, tanto luze horiek. Laxe da, ez? Bueno, zola nik uste bai ikusten da, ez? Brillo berezikin, desente ateratzeko arrisko badola, baina nik uste aukeratu duen pilota oso egokie dela, ez? Demoa ematen dioa, ongi jartzen badie pilotari, ongi emateko modun die, eta nik uste, pilotakin asmatzen balin badue partidu hona ikusteko aukera eukiko dula. 4-2 markagailuan, Etxekolonea eta Mendiburu aurretik, bikote nafarretako bat, beste ere nafarra baita, Latasarra eta Eulatearra baitira, urren ez urren Andrea eta Olatz, eta aurreko pilota horretan bifareta egiten saiatu da Olatz, baina txapazpira joan zaionez, antoa gorrien alde jauzi da, naroa Etxekolonearen, eta han Mendibururen alde alegia. Eta beste 15 bat jokoan, 4-2 markagailuan, horriak aurretik pilotak eratu egin da, txoste egin dio pilotak Mendibururi baina jaso, 3-4 denetik behar bezala gozatu gabe Olatzek luze txokoan, Etxekoloneak zabaldu, txokora bideratu berriz ere jokoa Andre Aldaregiak jokaldia egin nahian, eta pilota horren esperoan azken unera arte itxaron dionez pilotari ezin izan du jaso, Narua Etxekoloneak. Bai, nik uste altxatzea bakarrik ez dela joan, ez? Berriz nik uste iriki nahizula eta irikitza joan den hortan txapazpira joan zaiola, ez? Azkenen, batzutan aurren horre defentsakin bakarrik ezka konformatzen, kontra erasora pasatzen alegintzen ga, eta goengoan nik uste horreatik joan zaiola txapazpire. 3-4 markagailuan, sakea baino laburrago geratu zaioan eri, eta gainera koskaren bat jo du, pilotalekuak lauterdi inguru horretan baduelako, agidanez koska txikiren bat, eta bertan jota pilota oso geratu da, eta geratu denez gero ez du, bueltatzeko aukerarik izan ugarteko pilotari gazteak, Ane Mendiburu, Launa. Bai, sakek bere garrantzi ere izanen do, ez? Ikusko saketik zenbuz moldatzen dien, atzelarik normalen errestoan ongi biltzen dien pilotarik die, eta ikusko da partiduntzear eragine dauken edo ez. Partida honen aurretik 3 partida izan dira, pilota eskolako neska txikienak, eta horrez dugu sumatu. Pilotalekuak inongo koskarik zuenik, baina antza denez lauter inguruan bada koskaren bat, non pilota geratzera joaten den, edo joan daiteken, geratzeko joera izaten duen pilotak. Beste 15 bat jokoan, Launako berdinketa hau apurtuko duena, atzelariak, zein baino zein gehiago, elkarri nagusitasuna erakutsi asmotan, aurrelariak oraingoan ikusle soil, 5 eta 4 denetik Mendiburuk atzera, ezin Etxekoloneak, ezin Aldaregiak sartu, 5 erditik eraman, Ruiz de Larramendik, Etxekoloneak atzera, 4 erditik, ezkerrez, gainean da, Olatzen pilotaka da, luze kantxaren erdira, Etxekoloneak, Zabalera jokaldia indarrean, ez da iritsiko pilota hori berriz ere frontisera, 5 eta 4, oso urrundik bota du jokaldia, luze ibili du pilota, Zabalean barrena eta ez du jasotzerik izan Narua Etxekoloneak, tanto polita Olatzena. Bai, osona ez, azkenen, eta azken aldin gehiotan ikusten dio Olatzei ez, eman beharren, atzea denak bota beharren, hor pilota moitzea ez, mine ikendo, zuloa irikitzen do, eta zulo horrekin, hoxe Zabaleen, bipareta inez ongi moldatzen da, eta goengoan Zabalea jokaldiarra ez. Eta duen palankarekin, nik uste horren astu egin dituela aurkariak, pilotaka da atzera luze jo behar zuela pentsarazti dielako, eta azkenean Zabalean zen zulo ederki aprobetxatu du, pilota Zabalaldera toki hartara bidalita, luzesko. 5 eta 4 markagailuan beste 15 bat jokoan da, lauterditik Ruiz de Larramendik atzera, luze. Eta ezkerparetara gaiztotuta gainera. Arazorik gabe atera du pilota horianek, 3 erditik ere luze, eta ia 5 dira Olatzek.
Honek erakusten du zer nolako palanka duen eta besoetan eta eskuetan duen indarra zer nola baliatu ohi duen. Eulatear gazteak Koste egin dio pilota Kaneri baina jaso, Andreak aukerakoa, Arroxa marra egin du pilotak eta Zabalera azkenean bidali du. Andreak irutarditik Anek luzten luze atzera. Lauterdi bostera Anek ez du Olatzek besteko palankarik, baina ark ere pilota luze ibiltzen badaki eta aurrelariari pilota kentzen ere abila da. Ane Mendiburu. Bai, eta azken alden igual, geixo asmatu ez donarren baztertzen, ez? Normalen osongi baztertzen duen pilotari da, asko arrimatzen du pilota, eta nik uste gaurre arrimatu beharko dola, Olatzeri hor ezkerrak emine iteko, ez? Errizten Ruizen Larramendik aukerako pilota, irutarditik besoa astindu eta 6 terdira arte. Aurrera etorrita 6 laurdenetik, Laura Mendiburuk, luze xamar. Olatzek txokoan barrena jaitsi. Naroak Zabalera nantzun dio pilotari. Berriz ere jaitsi, Andreak gaizto makurtuta eraman. Anek eta gero hor Zabalean tanto egiten saiatu da. Andre Aldaregia, baina txapara joan zaio eta jada badu bigarren utxa, bigarren txapa. Eta saiatzen ari da, Andrea tantoa bukatzen, baina ez da lortzen ari bosna markagailuan. Bai, ongi botatako dejada izan da, ez? Aurrekoa moztuta, goengoa Zabalen dejada prezisio handikin, baina batzutan gertatzen den bezala, goengoa txapara, ez? Bosna markagailuan, tanto luzeak ari gara entzuten, ari gara ikusten, eta ea zer nola izaten den partidaren jarraipena. Zabalera, atera duzakea Etxekoloneak, normalean hori egin ohi du aurreko partidetan behintzat. Menturatu da. Takte pare bat Zabalaldera ateratzera. Eta gaur ere bai, orengoan ikusi diogun legez. Aldaregiak atzera, txostegin dio pilota Kaneri, baina haren bila egon da atzera. Bideratu du jokoa. Olatzek ere bai, ostetarditik luze. Mendiburuk, Aldaregiari pilotak itatzeko gauza berbera egin du orain. Naroa Etxekolonearekin Olatzek. Ezin sartu. Andreak aurre xamarrean da pilota eta irutik luze atzeratu. Ia 6 terdiraino. Olatz Ruizen Larramendik. Etxekoloneak Mendiburuk bueltatu. Txokoan luze, Andre Aldaregiak. Antxardira luze. Naroa Etxekoloneak. Jaitsi. Eta gaiztotu gainera. Aldaregiak. Etxekoloneak eraman. Ostean Ruizen Larramendik atzera. Txostegin dio pilota Kaneri, ezkerrez jobe hartzuela iruditu zait niri, eta azkenean eskuin ez jotza erabaki du azken unean esku zaldatuta, eta hori txapazpira joan zaio, eta ez da txaparen gainera iritsi, 6 eta 5. Bai, nik uste baino gutxi atera zaiola, ez? Horre ezkerrakin jartzeko dudere indo, gero, pixkoat ezkerpareta jo dunen itxoin dio, baina berak uste baino laburrego gelditu zaio, eta indar gabe, ez? Bota du pilotaka da hori. Eta pilota lekuan ditugun koskek edo koskak behintzat, behar bada zeresana izan lezake, Aneri bigarren pilota da, espero baino laburrago geratu zaiona, beste batek ere txoste egin dio eta bote asko zapalago egin dio, normalean egiten duena baino asko zapalago egin dio Aneri, orain honetan ere bai, beraz koskak edo koskek agian gaurkoan zeresana izan lezakete. Bai, nik uste ongi moldatzen nahi diela, ez? Beti pilota leku guztitan bere ezaugarri kontun hartuta, beti oten da ezaugarri berezin bat, baina nik uste aitzaki gabeko pilota leku daukela gaurkoa, eta partidu ona ikusteko aukera daukeunez. Seina markagailuan hor biparetaren bidez, tanto amaitzen saiatu da Aldaregi Alatasarra eta Txapazpira joan zaio, markagailuan seina. Eta ikusten ari gara bereziki Andrea ausartari dela jokatzen, eta aukera duen bakoitzean gutxienez min egitera badoala, eta min egiterekin bakarrik ez dela konformatzen, tantoa amaitzen saiatzera joan baita behin baino gehiagotan. Bai, kontuan hartuta Olatzek zulo handi irikitzen dula kantxan, gero aurrelarintzat pilota ongi gelditzen da, ez? Olako jokaldik iteko, saiatzen nahi da, momentuz suerte handi gabe, baina egia da, Olatzek zuloa irikita, Andrean lana pixkoat errematatzea dela, ez? Seina markagailuan 13. tantoa jokoan, Olatzek luze lauterditik atzera, lauterditik toki berera, lauterdira. Bere palanka aprobetxatuta, oraingoan jaitsi, bitarditik zabaldu, Etxekoloneak. Aldaregiak bildu, txostegin dio pilotari, baina bertan zen. Etxekolonea, Ruiz de Larramendik jaitsi, Etxekoloneak altxa. Eta bitik atzera, berak arrotu ez dut uste. Nahi bezala arrotu duenik, baina asko gaiztotu zaio ezkerparetan Aneri, eta horrek azkenean
saria ekarri du Andrearen eta Olatzen mesedetan 7 eta 6 urdinak aurretik. Bai, indartxu berriz Olatz, ongi arrimatutako pilota izan da, eta ezkerrakin badizto ateratzeik izan ezker paretan itxatxi ezeon pilota hori ez. Sakera berriz ere, Andre Aldaregia zabalaldetik. Lauterdian eragin dio punpa pilotari eta atera du sakea kantxaren erdira. Lauterditik luze. Ezker paretan agerturatu nahian pilota. Anek, luze Olatz, Ruiz de Larramendik ere. Anek berriz ere atzera. Bostetik Olatzek. Zabaleratu. Etxekoloneak bildu. Aldaregiak kantxaren erdira. Etxekoloneak zabalera. Irrist egin du hor, Andreak. Zorua azkarra izanen den seinale. Aldaregiak eskun bazaltxa. Eta 3 bideratu pilota. Erdian jotakoa, baina indarrean Anek. Olatzek atzera. Anek bigarren ez segidan ere bai, eta gaiztotua gainera. Olatzek eraman, Etxekoloneak zabaldu. Zabaletik bildu, kantxaren erdialdera. Aldaregiak gaiztotu Etxekoloneak, Olatzek atera egin du. Naroak atzera, iruterditik bildu eta ezker paretarantz bideratu. Olatzek, altxa egin du Naroak, berriz ere atzera. Eulatearrak ongi moldatu dan hemen diburu. Aiztoiarri gainera, makurtuta. Ezkerra sortu eta zabalera, Olatzek. Luze eta bizi. Bien tartera jotakoa. Atera du Olatzek eta hor nik uste aurrekoan egin duen gisa berean eramatearekin bakarrik ez dela konformatu Etxekolonea eta kantxaren erdira indarrean bideratu nahi izan duela pilota eta jokoa, eta aurrekoan bezala hau ere txapazpira joan zaio, ez da txapa gainera iritsi, 8 eta 6. Bai, pena izan da ez, gorrik tantontan osongi muitu duelako pilota, batezeanek hoxen lehen esan duna ez, baztertzea lortu duelako eta hor, Olatzeri osongi sartu diolako ezker paretan, baina gero, Naroak hor bukatzeko aukera eukidonen, ez du asmatu ez. Erdiko sakea, arazorik gabe erantzun du, Mendiburuk berriz ere luze, ibili du pilota. Ruiz de Larramendik, hori ez da gainean izango, eta biztan da Olatzek noraino arro dezaken pilota eta noraino eraman dezaken jokoaren ekimena eta noraino eta zein puntutaraino baldintza dezaken urdinen joko ona. Tantoa haiei ematen hasi baita Olatz 9 eta 6. Bai, nik uste, momentu honen eskatutako atxeden aldie dela ez, azkenen hor berdinduta zizten, 6 azizten markagaiun, eta guain konturatzako 3 tantoko aldetxoa lortu du urdinek, eta gehiago gaina beraiek asmatu beharren ez, gorri indako utxia egiten gatik esango nukenik ez, ordu momentu hona gelditzeko, pixkoat elkarrekin hitzein animoak eman eta berrize partidun sartzeko. Uneren batean zalantza egiten ikusi ditugu Naroaetan aulkira atxeden setera etorriko ez etorriko, baina azkenean etorri dira, partida geratzea erabaki dute, minututxo bat baino ez da, baina tira, urdinen dinamika positibo eta ona eteteko ez da txarra izango. Ea oraingoan fruiturik ereiten dien Aneri eta Naroari etenaldia eskatu izanak. Bai, hoi da ez, azkenen otzonekin gehiegi gelditzeare ezakomeni, azkenen kantxan egokioteko berotuta egotea komeni delako, baina egia da estrategikoki momentu honeko atxeden alde izan dela. 8 minutuz etorri ahal izango dute lau pilotariek atxeden setera, 4 minutuz bikote bakoitzak, baina egiten duen hotz handiarekin ahalik eta gutxienetan gelditzea hobe, bestela hozten baldin bada pilotaria, hozten baldin bada agian gero berriz ere berotan sartzeko arazoak izan ditzakelako, eta bestela esan da ere gaixotasunak, gripeak eta koronavirusak eta batera eta bestera dabiltzkigun infekzio horiek guztiak harrapatzeko ere hotz hartuta harrapatzeko joera handiago izaten da, eta hori ere ez dute mesedegarri izango. Lau pilotariek beste 15 bat jokoan, bipareta zabal aldera Aldaregiak, eta hor berriz ere jaisten saiatu da, erantzutzearekin bakarrik ez da konformatu, eta zuloa ikusi du jaisteko eta bizti jaisteko gainera errepikapenean ikusteko aukera izan dugun moduan, baina hau ere txapazpira joan zaio eta jada badu 3. aldia pilota txapazpian edo txapan geratzen zaiona Naroa Etxekoloneak, pantoa bukatzen saiatzen aritu denean. 10 eta 6.
Bai, nik uste hoxe ez, konfiantza falta pixko batekin dabilela, azkenen aurretik jokatutako partidutan ez du suerte handik euki, eta nik uste horrek eragiten dula ez, partidu erditik aurrea horrei eutxi behar dio buru mentalki ez, lan hori inbarra du elkarrekin, aurrea segi, azkenen entrenamentutan ongi entrenatzen nahi die, eta ateako du ez, entrenamentutako maile hoi kantxara, eta horrekin saitu beharra du ez. Aurreko astean Zunbilan bereziki partidaren amaieran abiatu zen utxalak hausi pilota bukatzera eta tantoak egitera, horretzuen asmatu gaur hasieratik hasi da joko oldarkor hori eta aukera duenean bukatzeko saiakera horiek egiten, baina momentuz ez da sari handiegirik aurkitzen ari jokaera edo jokamolde horrekin bikote gorria, eta oraingoan Olatzek kantxa erdira bideratu nahi izan du indarrean eta txapazpira joan zaio, eta zuzenean etorri dira Julen Insausti epaileak duen saskira Naroa eta Ane pilota aldatzera, orain arte urdinek atera duten pilota izan da kantxan, baina ikusten denez material berri bat atera nahi izango dute oraingoan Naroa Etxekoloneak eta Ane Mendiburuk euren jokoari on egin diezaieken materiala atera nahiko dute orain, guztiz ulergarria denez. Bai, azkenen bakoitzak bere pilota bilatu behar do, eta batzutan ez da bakarrik zuri egokina etortzen zaizun pilota, edo irutzen zaizuna ez. Aurkarintzat txarra denare bilatu behar da batzutan, edo behintzat ezain egokie, eta pilota aldatutare bai dinamika aldatzea lortzen duen. Naroa Etxekoloneak korrika txikian pausoka sake ateratzera. Erdi-erdiko sakea. Bostetik Olatzek luze erantzun, eta Naroari ez dio sartzen utzi. Anek kantxan ezkerraldera erantzun, oraingoan zabaldu egin du pilota. Naroa Etxekoloneak aldaregiak moztu, Naroak jaso, Andreak zabaldu eta korrika bizi-bizian abiatu bada ere, eramaterik ez. Ane Mendiburuk 11 eta 8 zabalean zentzuloa ederki irakurri du Andreak, eta pilota nora eta toki hartara bidalita tantoa lortu dute Olatzek eta biek, 11 eta 7. Bai, nik uste gorrik atera duen pilota bajuxegoa zela, bote txikigoa ikentzula, eta Andrea kasu honetan oso ongi mugitu dula, ez? Aurreko joku hortan lehen ez bezala guain jarki asmatu dula, eta tanto eharra lortu dula. Iritsi dira lanerdietara, Andrea eta Olatz, 11 eta 7ko emaitza erakusten digu. Markagailuak beste tanto bat dago jokoan. Luze, bost eta 3 laurdeneraino, Olatz Ruiz de Larramendik. Anek jaso berriz ere luze. Lengoa baino laburra gordea, 6tik ezkerparetara itxezizako pilota ekarri egin du. Mendiburuk, Andreak zabaldu. Etxekoloneak bien tartera indarrean moztu ezkerparetara gerturatuta gainera, iritsi egin da pilota hori txapa gainera. Txokoan barrena luze nahiko zuen, ez zaio berak nahi bezain luze atera. Naroari kolpaketa hori, Olatzek oraingoan atzera. Eta nekokatu behar Arroñak lauter dinguruan, pilota berriz ere atze aldera bideratzeko. Olatzek jaitsi, Naroak altxa eta pilotari altuera eman da. Atzeratu berriz ere lauter ditik azte zafarraldia. Eman dion pilotari eulatearrak. Anek bueltatu, ezkerrez baztertutako pilota atera egin du Olatzek. Kantxa erdira indarrean Etxekoloneak, kantxa erdira indar gutxiagorekin Andreak, zabalera indarrean Anek, Naroak altxa eta kantxa erdira bideratu jokoa. Txokoan barrena luze ibili du pilota Naroak, Olatzek jaso, berriz ere laburrago pilota moztu nahian Etxekolonea, Olatzek altxa, berriz ere jaitsi txostaio eta Olatzek ekarri. Kantxa erdira Etxekoloneak, aldaregiak atzera. Txostegin baina inolako arazori gabe, pilota berriz ere gibeleratu. Mendiburuk, eskumaz azkerunean eskuz aldatzea erabakita, Olatzek. Baztertutako pilota zabaleratu Anek, kantxa erdira bideratu du jokoa. Andreak bipar eta legezarrean eginikoa, Etxekoloneak eta hor pilota biltzen saiatu den hartan. Kontrakantxaren eskuinaldeko koltsoira joan zaio pilota aldaregiari, 8 eta 11 markagailuan. Nastu egin dituzte aurkariak gorriek eta azkenean beste pilotakada bat gehiago joaraztera joan eta gero biparetaren bidez tantoa lortu du Etxekolonea nafarrak. Bai, da ez, etzen posture errexen indako bipareta, baina behintzat bipareta horrekin zabaleratu behar izan do Andreak eta desente gaina, eta hor biltzen saiatu denen kontrakantxara joan zaio ez. Pilotara heltzeko denbora izan du Andreak, altuera pixka bat bazuen pilotakadak eta horrek noski ahalbidetu egiten du pilotara heltzeko aukera, baina biltzen saiatu den hartan
Ez da txapa gainera iritsi. Andreak pilotak da horri eman dion erantzuna. Beste 15 bat jokoan, 8 eta 11 markagailuan. Olatzek kantxa erdira irutarditik luze. Eta albeste indarra eman da pilotari. Mendiburuk. Olatzek kekarri. Etxekoloneak irura eta bitarditik. Aurreko zuloan uzten bat zaio do pilota Olatzi. Arkarrotu hoi du, oraingoan egin duen moduan. Etxekoloneak jaitsi. Bere burua lurrera botata. Aldaregiak jaso, kantxa erdira Ruiz Larramendik. Mendiburuk atzera. Ezkerrez Olatz, kontrapausoan atzeraka etorrita. Kantxa erdira jaitsi. Eta gainera etorri zaio pilota. Aldaregiari baina arazori gabe. Ekarri berriz ere moztu. Bizi eta indarrean naroak jaso. Aldaregiak hau ere ekarri du. Kantxa erdira jokoa bideratuta. Zabalaldetik berriz ere ezker paretarantz bideratu du pilota. Mendiburuk, Olatzek eraman, Etxekoloneak atzera. 4 eta 4 denetik Olatzek hankageldian jo du eta horrek indarrak kendu dio kolpaketari eta oso urrundik, terdi irutik saiatu da. Ñako egiten, dejada egiten Etxekolonea eta hain urruntzenez indar pixka bat gehiago gurpil handiagoa behartzuen pilotak da horrek, 12 eta 8. Bai, berriz aurrekotan gertatu zaien gauze bera ez, nik uste oso ongi moitu duela pilota, urdinek behartu dituela defentsa lan handi egitea, bereziki Andrea badaki horra aurren defentsan oso ongi moldatzen dela, eta beti behartzen dola aurkariek bat gehiago jotzea, ez? Eta batzutan bat gehiago jotze horrek ere bere fruitu ematen do, oain gontan gertatu den bezala, baina ikusten da ez, gutxienez lortu duela urdinen muitu araztea, eta neke pixkoat ere somatzen da urdinengan, ez? Urdinen aldeko distantzia lautantorena da, eta berriz ere atxeden setera etorririk jokoa eta norgeiagoka geratzea erabaki dute Mendiburuk eta Etxekoloneak, eta berriz ere hau ez da noski nekearen gatiko atxedena taktikoa baizik. Bai, baina kasu honetan urdinek eskatu ez, Olatzen ikuste bete indela tantoan eta tanto hortan bete aldi hortan arnaz pixkoat hartzea erabaki dula, gorrik bereziki horratzen asko moitua erazi duelako ez. Ena hartu uste nuen gorriek eskatu baitan azela, baina ez antza jereak zuzendu duen bezala Olatzek berak eskatu du eta bai ikusten zitzaion auspo aldetik eta bete xamartuta zegoela beraz atxedena neure esana zuzenduta behar bada nekearen gatiko izango zen sakea ezkerparetara gaizto aldaregiak ez dinekarri Mendiburuk 13 eta 8 eta 5 tantoko zuloa ireki dute markagailuan eta pixkanaka badoazkie ez da errekupera ez dina, baina zulotxoa urdinak hasi dira egiten. Nik uste guaintxe dela momentu erabaki horra ez, azkenen hoxe upixkoat urbiltzea lortu duet antotxo bat indagorrik eta guain berriz sake zuzenen lortutako tante horrekin 5 tantoko aldea momentu enten markagailun eta guaintxe dela pixkoat ez, garai kritiko hori non gorrik pixkoat, martxa pixkoat geixio sartuta urbiltzen saiatu beharra duen ez. 13 eta 8 markagailuan beste tanto bat dago jokoan ikusten ariko zareten legez. Olatzek eskatu eta bere beso bizi hori aprobetxatuta luze, 5 eta erdir arte. Mendiburuk bueltatu, ikutartitik jota bajatu. Olatzek Etxekoloneak altxa eta gero eskumaz luze atzera. Aldaregiak koxkaren bat jodi hor, lauterdi inguru horretan berriz ere aneri pilotak eta ez da bueltan izan. Frontitzean pilotak da hori, 14 eta 8 markagailuan eta badoazkie pixkanaka urdinak gorriei. Bai, baina, nik uste hoxe iskinin hortan jota, berak uste baino kersio bat arazaiola pilota eta ikusi beharko da ez, goentxe daukea momentue, pixkoat hortzak estutzeko esaten den bezala, baina, hoxe, beste sake hon batekin, eta goengoan, bai, oso ongi sartuta ezkerparetan, 15 eta 8ko markagailu urdinen alde ez. Agitzaia zen jasotzeko, sake hori. Bai, bereziki ongi da sakatzen Andrea ez, ez ginuk esango Andrea sakatzaile haundi bat denik, baina arrimatzen dunen eta asmatzen dunen, mina indezaken pilotarie bai, eta gaur asmatzen nahi da ez. Eta zuloa gero eta zabalagoa eta gero eta distantzia tarte laburragoa. 22ko eta txapelketako 2. punturako. Aldaregiarentzat eta Ruiz Larramedirentzat. Olatz Abiazedin eskatu dio.
Andreak berak jo du eta gero honek pilota atzean jarri, lauterdi inguruan jarri. Olatzek ere bai, eskatu eta luze atzeratu. Indarra eman da, pilotan indarra eman da hanek. Luze olatzek ere, oraingoan hanek berriz ere altuera eman nahi, baina azkenean ezker paretak eta frontisak bat egiten duten gunean edo koskan jo du eta horrek abiadura kendu dio pilotari. Txokoan Naroak, abiatuko da Olatz, abiatu bada jaso egin du. Zabaldu Etxekoloneak, nola edo ala atera egin du pilota hori bere gorputzetik. Andreak indarrean zijoan eta ezkerrera etorri behar izan du azkenean. Aldaregiak aukerakoa Latasarranentzat. Ormabikoa bildu Naroak eta koska joarazi gainera eta hor asko irten da pilota ezkerparetan barrena eta prest bazen ere eskuan geratu zaio pilota Olatzi. Bai, nik uste moitzen nahi diela, Olatze horra aurrea joan behar izan dut hor ezkerren Naroak utzitako dejada bat eramatea, eta neke lan gehiago esango nuke izan dela azken hau eraman ez izana, hor ezkerpareta jota makurtzea egokitzen zen, eta nik uste pixko bat gehiago makurtu beharrekoa zeukela, Eta gasolin aldetik, energi aldetik ere, Olatz ikusten dut gaizkien, berari baita auspoa beten izaten ari dena azken bolada honetan lehen ere atxeden setera berak etorri nahi izan du partida geraraztera eta auspoa bete txamartuta ikusten dut, Olatz. Bai, batzutan hotzakin gertatzen da, beroketa, ongitea garrantzitsua da, bestela olako hotzakin, bi korrik aldin da auspoa bete egiten delako, eta nik uste tanto pare baten buelta emateko gai izanen dela, baina momentu honetan bai bete xegoa ikusten zaiola, Naroak pilota atzera eta kantxa erdira berak nahi bezala gozatu gabe, eskua jaso baitu. Hori adierazteko, lauterditik Olatzek atzera, han esartuko da jokoan, lauterditik ere atzera eta luze, pilota ibilita, Mendiburuk, Olatzek eraman, Etxekoloneak atzera eta indarrean pilota geratu eginda hor, baina eskuma sartuta jaso. Olatzek, Naroak jaitsi berriz ere, Andreak altxan, Naroak aukerako pilota, atzera kantxardian luze, kantxardira luze, Naroak oraingoan zabaldu eta berriz ere hor abiadurarekin joan da pilota hori zabalalderantz eta hor eramatearekin bakarrik ez da konformatu, jokaldi egin nahi izan duela esango nuke Andre Aldaregiak eta Txapazfira joan zaionez, 10. tantora iristea lortu dute Naroaketan 10:15. Bai, indarrakin behintza badabilki pilota, horreke beti jendo mine, eta goengoan Andereak hor zabalen ikuste hankak pixkoa joan intzaizkiola, hankak ongi harri gabe eman diola pilotai, eta pilotan badakiu, eskukin jokatzen dela, baina hankak bere biziko garrantzia duela, Eta bai, ikusten da zabal inguru hori irristak horredo lamainkor dagoela, lurrera Olatz behin joan da, partidan zehar Andreak ere lurra ukitu du eta behar bada hankak ondo ezin tinkatze horretan eragingo du hemen dagoen ezetasunak edo pilotalekuaren ezaugarriak berak. Bai, balikek ezetasun pixkoadre antzematea, bai aste honetan, bereziki eguraldi arraro xamarra egon dela eta egun pare baten bai ezetasunek jota ondura pilotalekue, gaur iritsi ganen beldur pixko batekin bagin eude, baina egoera honen ikusi du, eta nik uste, aparteko arazoi gabe dijoala, 11 eta 15 markagailuan iritsi Lanardietara, Zubietarra eta Uartearra ere, eta partida gogorra doa, tanto piloteatuak ari gara ikusten eta pilota batera zein bestera, maiz xamar eta askotan ari dira mugitzen lau emakumezkoak, lau protagonistak, eta partida politari gara ikusten, nahiz eta hotz izan, partidan ondo jokatzen ari dira eta partidan ondo sartu direla, ematen du. Bai, nik uste behintzat partidun sartuta ikusten diala lau pilotarik, aukerakin, bakoitzek bere jokoa indaba mine ikeko, eta hemendik aurrea ze ikusten duen, Beste 15 bat jokoan, 11 eta 15. Markagailuan, Olatzek luze atzera, 5 dira. Hanek eraman eta Andreari ez dio sortzen utzi. Berriz ere luze, pilota ibili du Olatzek. Mendiburuk berak ere bai. Olatzek ere luze atzera, eta ezker paretarantz gainera txost egin dio pilota ganeri, baina ezin hobekin moldatu da jasotzeko, nahi eta indarrean jaitsi du hor. Pilota Olatzek, Naroak atera egin du berriz ere jaitsi.
Etxekoloneak, Mendiburuk jaso, Zabalera, Ruiz de Larramendik, Zabal aldetik ezker paretarantz berriro. Mendiburuk eta ezker pareta ingurutik berriz ere ezker paretara. Olatzek. Mendiburuk bueltatu. Andreak kantxa erdira. Naroak bueltatu. Txokora Andreak moztu. Etxekoloneak zabaldu berriz ere jaitsi. Andreak abiadura biztiantzi joan baina jaso. Mendiburuk atzera Olatzek. Naroak gibelka atze aldera etorri behar izan da jaso. Andreak oraingoan ere atzera lauterditik. Kantxa erdira bideratu du jokoa. Naroak eta bakoitzak bere toki hartu du. Pumpagoran gainean da pilota hori. Andreak bildu, ezkerrezanek luze-luze biterditik. Ia lauter dira. Hau eta laurdenetik luze. Olatzek, baita Mendiburuk ere. Ezkerparetarantz bideratuta, gaiztotu gintzaio pilota hori. Olatzi, Etxekoloneak bildu. Olatzek zabaldu eta kantxa erdira. Bideratu jokoa, Zabalera naita. Mendiburuk bere burua lurrera bota eta jaso. Andreak txokoan luze xamar. Naroak Ormabiko alegezarrean. Olatzek, Naroak bildu. Deja da oso polita, goxo ginikoa. Txokoan Ruiz de Larramendik eta bi aurkariak oso urruti ziren. Naroa bi pareta jasotzera abiatu azelako eta berriz ere txoko inguru hori zaintzera ezin zitekelako joan eta han ere oso urruti zen. Lau kuadro inguruan eta utzitako zuloa ederki probestu du Eulate Argazteak Olatz Ruiz de Larramendik. Bai, tanto bikaina ikusi du ez, azkenen batzuk erasoan beste defentsan, hor haneke pilota oso zai eramando, gero behartu ditu ez, urdinek tantoa asko moitzea, defentsan ongi bili diegorrik, eta gero Olatzek bikainez, atzera bota behartzun keinu egin da dejada inez. 17 eta 11 sake gaizto hau ere. Andreak atera duena eta jada badu laugarrena, sake zamaitu duena. Bai, saketik esan duna ez, mine iten nahi da, askoa da baztertzen pilota, eta olako tanto baten, gor baten ondoren batzutan pasatzen da ez, pixkoat janekatuta zaudenen eta sake on bat sartzen dizuenen, zuzeneko tanto bat lortzea. Beste 15 bat jokoan, 17 eta 11 markagailuan. Ruiz de Larramendik jaso, Etxekoloneak zabaldu. Aldaregia bildu, eta txosta joarazi gainera. Anek altxa, Olatzek jaitsi. Nola edo ala, gorputzetik pilota atera. Etxekoloneak eta tantoak jokoan jarraitzen du, Olatzek luze atzera. Aire zane, pilotaren egaldia mozteko gainean da pilota hori. Eskumaz azken unean irristegin da. Andreak, txokoan Naroak, atzera Olatzek, berriz ere boleaz defentsarako Mendiburuk. Andreak zabaldu, Etxekoloneak bildu eta koxka edo txosta jorazi. Etxekoloneak berriz ere atzera eta Zabalaldera etorri behar korrika. Olatzek. Altxa eta kantxar dira bideratu jokoa berriz ere ezkerreratu nahian pilota. Mendiburuk eta gero luze astindu du. Pilota Ruiz de Larramendik, Mendiburuk eraman eta Olatzek gero luze atzera. Hoi duenez. Mendiburuk bueltatu. Naita jaitsi, Olatzek, ezkerrez jaso. Etxekoloneak. Aldaregiak jaitsi, makurtuta eraman du pilota hori. Hane Mendiburuk, boti boleaz pilota zabaldu. Aldaregiak, Naroak bildu, eta gero Olatzek ezkerreratu. Zabalera, bideratu du jokoa Mendiburuk. Aldaregiak bildu. Eraman Hanek, gero Andreak Zabalaldera, atzerak etorrita. Jaso eta erdiratu du pilota hori. Etxekoloneak atzera, Olatzek eta ia bostet erditik. Ezin eraman Hanek, pilota hori zuzenean txapazpira joan da. 19 eta 11 ez zuen misterio handirik behar badanekearen lanak izango ziren. Bai, egia esan tanto oso pilotak da handikoak eta luzeak ikusten aiga ez. Gogorra di partidue, markagailuk igual erakusten duna baino gogorragoa, tanto bakoitze pilotak da askoko tantoa da. Eta nik uste guain pixka Zabalerago berak ustezuna baina Zabalera asio indiola botea eta horretik utxe indula ez. Segi. Bai, ez, nahi nun, naiz eta 18 eta 11 markagailu egon, partidun sartuta daudela gorrik, eta bera entzat hori positiboa dela ez. Gaur behintzat, hortxe daude, bete-beteko partidu edijoa,
eta, bueno, ikusiko da, hemen, tanto geixo ikia lortzen duen, da partidun sartu daitezken edo ez. Neurketa honetan ikusi dugun 3. etenaldia izan da hauxe, zutitzeko agindua eman die epaileak lau pilotariei freskagarriari trago egin dio Ruiz de Larramendik eta badoaz berriz ere kantxara ez naiz hartu hau zeinek eskatua izan den, baina Naroa Etxekolonia bera ere auspoz larri xamar ikusten hasia gara. Bai, gorrik nik uste eskatu duela, eta pixkoat tanto gorra izan da, aspaldi, atxedenik hartu gabe zeuden lau pilotarik, eta berriz pixkoa freskatu, urterrago batein, eta berriz ekiteko, ez? 18 eta 11 markagailuan sake gaiztoa, ezker paretara baztertua, Aldaregiak, baina arazorik gabe, eraman du, Mendiburuk, hau, espero baino, laburrago geratu zaio. Uarte harrari, antxardira, geratu nahi, olatzek eta gero ezker paretara berriro, Etxekoloniak, ezker pareta bilatzen segitzen dute bi atzelariek. Hanek luze, astindu du pilota. Olatzek ekarri, Naroak ezin sartu, toki hautzi dio oneri. Kolpea, eroso joztezan, eta Andreak ere bai olatzi. Hanek bueltatu, Aldaregiak jaitsi. Etxekoloniak jaso, berriz ere luze ibili txokoan barrena pilota. Andreak, Hanek zabaldu barruan da pilota hori irrist egin du. Kontrakantxan, Andreak berriz ere zabalera kontrakantxara eta berriz ere irriz egin arazi dio. Naroak Aldaregiari eta hor pilota jasotzera joan bada ere ezin izan du pilota hori bueltatu, berriz ere irriz egiten ikusi baitugu birritan jarraian aldo berean Andrea. Bai, eta gaina, nik uste ezkerraldea abiatu ezeola eta oso ongi Naroak ezkerrakin bikain ireki dola eta tanto bikaine lortu dula. Zabalera jotako bigarren pilotaka da izan da hau, tanto bihurtu duen bigarren pilotaka da behintzat bai. Zabalera jo duena, Naroa Etxekoloneak, berriz ere badator, hurrika txikian, pausoka, Zubieta sakera, Zabalera, eta Andrea bere tokitik atera, aurrealdea libre berriz ere Zabalera, baina txapa jo du, eta nik uste ez dela hartu. Naroa Etxekolonea beste pilotaka da bat jo baitu, baina tanto horrek Etxekolonek pilotaka da ura jo baino lehenago urdinen alde egin du, 19 eta 12. Bai, aurreko tantoan hor Zabalen lortu duen ez tantoan ikuste saiatu dela, Zabal hortan pixkoa luze jota Andrea berriz harrapatzen, baina guen gontan gutxigatik badare Zabaleko arrastoan gainen indotu. Eta hemen Julen Insausti epaileari ez dio bat ere lagunduko txapak, pintura soia baita eta ez da bestelako materialezkoa baldin bada bezain besteko hotxik ateratzeko, hemen ikusmena bera izango da txapak ebazteko baliatu beharko duena epaileak, baina hori garbi izan da txapan eta arazorik gabe ongi ikusita jaso du eskua epaile jaunak eta tantoa urdinen alde joan da eta baita Aldaregiaren eta Ruiz de Larramendiren 20. ere sakez egin Andrearen partetik, beste 15 bat jokoan orain honetan guri izketarako tarterik ere utzi gabe, 20 eta 12 markagailuan luze atzera Etxekoloneak berriz ere Naroak pilota jaitsi txokoan barrena luze jokatuz Andreak atera antxar dira berriz ere jaitsi Etxekoloneak Ruiz de Larramendik atzera bideratu du jokoa atzera eta ezker paretara gainera gaiztotu gintzaio pilota Mendibururi eta Uharteko pilotariak ateratzerik ez du izan hori 21 eta 12 bakarra falta du bikote gorriak txapelketa honetako bigarren puntua lortzeko. Bai, alaxe da ezker paretan berri zen, ikuste gaur urdinek bereziki asko arrimatzen nahi diela pilota, normalen gorrik gorritan esan duen hanen lana edo askotan izaten dela hori, eta nik uste gaurkoan gehiago asmatzen nahi diela urdinek ezker pareta hortan mine egiten, eta hortin tanto asko lortu dituela. 21 eta 12 azken sake aterako du jarraian Andrea Aldaregiak pilotari funpa eragin eta kantxar dira atera du sakea. Lauterditik Luzte Mendiburuk, Olatz Lauterditik. Ezker paretara gerturatu, Etxekoloneak atera egin du pilota hori, ezker paretatik. Ruiz de Larramendik gero atzera eta berriz ere ezker pareta ukitu eta bilatu nahian. Mendiburu, oraingoan ere bai, pilotari altuera eman da, arrak nahi izan duen moduan, Zabalera Olatzek, ezker paretara berriro. Etxekoloneak atera egin du pilota hori. Hortik Olatzek eta gero berriz ere Mendiburuk atzera.
Ruiz de Larramendik bildu. Burukatzera. Ezker paretak eta frontisak bat egiten duten gunean jota. Kantxa erdira. Ibilarazi. Ane. Orduko hori jaso egin du. Ruiz de Larramendik atzera indarrean. Anek bildu eta pilota gibelean jarri. Eta baita Olatz Ruiz de Larramendik ere gaiztotu gainera. Makurtu eta jaso. Eta Aldaregi jakitatu. Mendiburuk berriz ere luze atzera. Eta gaizto hau ere. Olatzek. Anek altxa. Olatz bere palankari etekin aderatzen ari zaio gaurkoan. Berriz ere atzera. Gainean da pilota hori. Aldaregiak bildu. Txokoan dejada. Ederra milimetrikoa. Naroak egin duena. Arriskua baztek arren jokaldiak. Baina ez dino beki bukatu du. Eta ikusleen pilotazaleen txaloak jaso ditu. Jokaldi hau sortorrek, 13 eta 21. Bai, alaxe da ez, bikaina izan da ez, milimetrikoa zuk esan duzu ez, hor ezkerren txokoan utzi duen tanto hori, bikaine, bueno, nik uste mezizulare bai ez, partidun asko aida saiatzen errematen, alde batetik beste amoitzen aida pilotan, eta nik uste goengoan erki asmatu dula ez. Eta are gehiago, oso urrundik botea izan da, ia irutik botea izan da, eta distantzia luze xamarra zenez, bota duen tokitik frontisera, horrek ere meritua gehitzen dio, jokaldi horri. Beste tanto bat jokoan, 13 eta 21 hemendik aurrerako sake guztiak, Naroak atereak izango dira gutxienez bat, tanto hau martxan jarri duena eta gehienez 22 artekoak. Mendiburukatzera. Berak espero eta nahi baino laburrago behar bada. Jokoan Anek, Bipar eta Legezaharrean pilota hortik ateratzeko. Aldaregiak bizti jaitsi eta nahi jarri gainera. Txosta joarazteko tokian. Naroak eta bere burua makurtuta. Jasotzen saiatu da Olaz, baina txapan geratu da egin ala. 14 eta 21. Bizi moztu do pilota, berriz txostan bile eta bere asmoa hoxe zen ez, txostori bilatuta tantoitea eta oengoan earki lortu do ez. Moztuta lortu duen, estreñako tantoa, lenda biztiko tantoa izan dau. Etxe Kolonia Zubietarrarentzat, badator berriz ere sake ateratzera, ezker paretara gaizto eta gainera asko atera da pilota hori. Zolan, zoruan, Olatzek bildu, eta negatzeratu. Lautar dirarte. Olatzek berak ere bai, hoi duen moduan. Mendiburuk kantxa erdira, berriz ere jaitsi. Eskumazane, luze, eta ezker paretara. Pilota geratu egindako saioarazita. Etxe Koloniak oraingoan atzera eta indarrean. Atzerak etorri behar izan du Olatzek, baina moldatu da jasotzeko. Luze txokoan barrena. Etxe Koloniak, imintzi ona. Eta bien tartera indarrean Anek. Ruiz de Larramendik jaso. Anek ezkerrez atzera. Ezker pareta biletu nahi izan du, baina ez du aurkitu. Luze, eta ezker pareta kopatu gabe. Olatzek berriz ere eskumaz, gainera etorri zaio, baina nola edo ala jarri du berdean berriro. Aukerako pilota Olatzek, luze hastin du. Bost eta laur denera arte, bost eta erditik jaso. Mendiburuk. Andreak moztu, Ane abiatuko da. Irrist egin du azken unean hor eta berantegi edo berant xamar tira dio kolpea behintzat. Ane Mendiburuk eta gainera irrist egitearen ondorioz. Pilota hori ez da berriz ere bueltan izan. Frontisean 22 eta 14 partida amaitu da eta txapelketa honetan lortu duten bigarren puntuarekin joango dira Latasara eta Eulatera etxera Andrea eta Olatz. Bai, alaxe da ez, bueno, nik uste 22-14 emaitze partidu gorra izan dela ez, pilotaka da askoko partidue, tanto honak ikustekore aukera izan dula, eta nik uste honek gorriri naiz eta galdu ez, beste konfiantza bat emanen dioala, guain arte jokatu dituen partidutan nik uste partiduko bena jokatu duelako, behintzat partidu neondu dielako amaiera arte, eta hoxe da helburu ez, astetik astea hobetzea, nik uste gaur lortu duela, talde hortatik pozik egongo diela, eta urdinek berriz puntukin areta kontentugo ez, azkenen hemen puntu pilatzea dagakoa, beste bat lortu due, eta horrek sailkapenen berriz, beste saltotxo bat itea ekarriko diolako. Partida lutzea izan da, gogorra, eta alde hartatik ere
Partida luze xamarra eta gogorra jokatu behar izan dute lau pilotariek. Eta luzea izan dela aipatu dugu, iraupenik aztu aipatu, 51 minutu eta 23 segundo iraundu partidak. Eta txapelketa honetan, bigarren puntua lortu dute, Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz de Larramendik, Jera. Bai, halaxe da ez, bueno, sailkapena ikusten da ez du dijoala ez, hemen partidu gorrak die, tantoak itiak oste egin da, eta zer esanik ez puntuk lortzea ez, eta bueno, txapelketak polite bado hoxe da ez, bukaera arte emozio hori behar mantentzen dut, eta momentuz ikusten da oreka dela nagusi, eta hori txapelketantzat positiboa da ez. Eta partidaren azterketarekin bukatzeko, laugarren partida izan dute gaurkoan Aroak eta Anek, eta gaur ere punturik ezin izan dute lortu, Jera. Bai, bueno, baina esan duten bezala ez, nik uste beste itxure bat eman duela, partidun oso sartute ondu diela, hai diela pixkanaka maila, beraiek barrun duen maila hortara hurbiltzen, eta lanen saitu beharko duela, baina nik uste, bueno, gaurkoa positibotzat hartuko nukenik, bikote gorrintzat ez. Atondu dute ados pilotaren ordezkariek elkarrizketetako gunea, goazen haien gana eta zer kontatzen diguten partida honetan aritu diren lau pilotariek, Andre Aldaregiak, Olatz Ruiz de Larramendik, Aroa Etxekoloneak eta Ane Mendiburuk. Aian adin pixkanaka bi garaien gana, Andrearen gana eta Olatzen gana alegia. Hogeita bi eta amalau partidaren amaieraldea partida ikustera sartu denak esango du, hau garaipen erraza izan da, baina partida luzea izan da eta inondik inora ez da partida erraza izan zuentzat. Zer nahi jokatu duzu partida? Hemos acabado bien el partido, la verdad que parece el marcador que ha sido más fácil de lo que esto, pero era un partido muy complicado, nos ha costado mucho, hemos empezado muy bien, pero ellas han ido mejorando y así, y los tantos se hacían súper largo, pero bueno, hemos hecho lo que hemos intentado y era llevarnos el punto y contentas. Olatzen ezaugarrietako baten palankari, etekin atera diozu, zuloa zabaldu duen orduko zu tantoa bukatzen alegintzen ikusi baitaitu, Andrea. Sí, bueno, ese es nuestro juego, teniendo a Olache atrás, pues bueno, como tiene mucha palanca, abre mucho hueco y yo luego intentando hacer el tanto adelante y bueno, ahí he intentado. Sakearekin ere gaur, berezik ongi ikusi zaitugu. Sí, bueno, intento sacar lo mejor posible, arrimar, no es de las que más fuerza tengo, pero bueno, intento arrimar y bueno, me suele salir bastante bien. Eta zabalaldean ikusi dugu, irriste askotan egin duzula, lau alditan behintzat bai, ezetasunaren izango zen behar bada. No sé si ha sido por eso, pero la verdad que no sé si las zapatillas o qué era, pero sí que en el ancho sobre todo he sufrido mucho con los pies, se me iban y no apoyaba bien, pero bueno, he hecho lo que he podido. Eta tanto asko bukatu dituzu, era askotak luze jota bat, sakez bost esan bezala, eta zabalera atzera eta bien tartera jota ere, bana 3 akatsekin, beraz zenbaki politak utzi dituzu gaurkoan hemen Irurtzunen, Andrea. Sí, la verdad que contenta, he intentado hacer más tantos igual que otras veces, he intentado arriesgar un poco más y bueno, mejor, yo creo que bien ha salido el partido bueno. Eta Olatz, zuri dagokizunez, atzean luze ibili duzu gehienetan pilota, ezkerparetara gerturatzen ibili zara askotan, ahal izan duzun guztietan, eta horrek azkenean saria emantuan kargatuta eduki baituzu partida guztian zehar. Bai, oso tanto horrak izan dira, oso luzeak, atzean asko borrokatuak, Anek asko eusten du horratzen eta tanto azartzeko erabakarra paretan zartzea zan pilota eta bai, horri bilera. Eta palankarekin hori bezala, min handia egin diozu aurkariei eta zuloa ongi zabaldu duzu behar bezala. Bai, da nire indarra ez, atzean pilota atzko atzeratzea, daukan palankakin eta gero hori Andrea aurrean aprobetsatzea zertzen den zulo hori. Eta atzera luze jota bukatu dituzun lau tanto ez gain, dejadaz bat, zabalera beste bat eta biparetaz ere beste bat. Zenbaki politak utzita joango zara Andrea bezala etxera. Bai, saiatu nahi zor pixkatorrean baita tantoak egiten eta batzuk atea zaizkit. Eskuak zer moduz? Ongi, oso ongi. Biarrero beste partida bat izango duzulako Bilboko Bizkaia pilotaleko Ainhoa Ruiz de Infantarekin batera Olatz Arrizabalagarren eta Nora Mendizabalen aurka, eskuak ongi bukatu baldin baduzu, biharko aitzakiarik ez. Hoi da, eta gogoekin. Edarki eskerrik asko neskak eta zoriona garaipenarengatik. Eta bat ezkigu pixkanaka garaiek toki eutzita etorri dira ona Ane Mendiburu eta Aroa Etxekolonea ere,
Eman gizunaren hasieran aipatu dugun neskak, gaurko partida garrantzitsua zela puntua pilatzen hasteko, joan zaizue txapelketaren erena eta punturik ez oraingoz. Gaurko nere ies egin dizue. Bai ez, gaur ere ezin, hala ere hobeki ibili gara eta horrekin gelditu beharko gara. Hori esan behar nizun gaurkoan bikote gisa sentsazio hobeak utzi dituzuela kantxan, partida luzea izan da, eta azkenean nekearen lanak izan dira, gogortzen joan den enean, zuek ere auspoa beteta ikusi gaitzaituzte du. Bai ez, bai neke nabaritu da azken aldera, baina bai guri eta bai Olatz eta Andreari, hori ez da eskusa zen, eta bueno. Atzera luze ibili duzu pilota askotan, baina Olatz ezin zen pasa, duen palankarekin pasatzea ia ezinezkoa da, eta ezinezkoa dit oso gertukoa. Bai, Olatze kriston eskunta ezkerra badu, dena atzera botatzen du indarrakin, eta hori ez du lortu berari pasatzea. Naroa, zuri dagokizunez, tanto batzuk bukatu dituzu aurrealdean partidaren amaierako zatian bereziki bi pareta zera beste bat, zabalera beste bi eta dejadaz eta moztuta bana, partidaren hasieratik ikusi zaitugu sartuta eta tantoa bukatu nahian, baina amaieran lortu duzu pagotxa aurkitzea. Bai, hori da ez, azkenin mantaman, importantia dare bai tantu lantzera, baina hor aurrin akitzera ere bai askotan importantia zaten da, eta batzutan azertu dut, bestetan ere bai galdu, eta hola joan da. Txapelketaren 5. partida bihar izango duzu Erratzun Barruko Lagirre bikotearen aurka, bihartik aurrera puntua lortzen hastea ezinbesteko izango da zuentzat, Naroarentzat eta Mailerentzat bezala gaurtik aurrera. Bai ez, azkenin hemen partido guztik esaten da, txapelketan hasiera dela, baina txapelketa aurrera doie, eta puntu, bai, eta tanto bakotxa ere bai importantia da, eta akusi dugunez, asko kostatzen nahizugu momentu noita bira jetzia, eta biharko partidua nola joaten den. Azkena, eskuak zer moduz bukatu duzuen eskak? Ongi, nik eskuak ongi, igual tako gehiagita dena eskuinakin, orduan ez nun sobera ere gozatzen, eta igual aldaketaren bat inmarko da. Hanez zure aldetik eskuak nola dituzu? Nik tako berreak intu, eta horrekin ongi hile naiz. Egarki, eskerrik asko neska, galtza burua eta bihar ikusko dugu berriz ere elkarra Erratzun. Hau esekeraz, lehen partida honetan aritu diren lau pilotarien hitzak, 22 bukatu da partida. Andrea Aldaregia Batasarraren eta Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearraren alde, eta jaialdi honek jarraipena izango du, beroketarik eta egiten ari baituta, Binakako txapelketa nagusi honen 8. jardunaldiko 2. partida jokatu behar duten bi bikoteak batetik. Borriz hariko dira Maili Barrokal eta Naro Agirre, eta aurkari urdinez Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano izango dituzte, azken beroketarik eta egiten ari dira, eta partida hastearekin batera, ekingo dugu ere berriro kontaketa lanei. Bere alagara beraz, partida hau hasi eta buka oso hori kontatzeko Irurtzundik. Partida nagusia hasi aurretik hor dira. Jaialdiari hasiera eman dioten bi partidak jokatu dituzten A2 pilota eskolaren neskatxikiak. Maila nagusiko pilotariekin, pilotari profesionalekin argazki ateratzen, kontent izanen dira haiek. Eta berriz ere Armai aldera joan dira. 2. partida Armaietatik jarraitzera, eta pixkanaka prestatzen joan dira. Eta prestatu dira dagoeneko 2. partida jokatu behar duten lau protagonistak, korriz Maili Barrokal 18 urteko Bergararra eta 20 urteko Naro Agirre Arroarra, Zestoarra, eta hien aurka 22 urteko Ainhoa Ruiz de Infante eta 16 urteko
Leire Galeano Antzuolarrariko dira, Leon Castilloa jaurti dugora. Julen Isausti Nafarroako Pilota Federazioko epaileak eta txapakurdin kolorea adierazi duenez, sakea eta bigarren partida honi hasiera emateko ardura. Pilotaka da balekoa baldin bada behintzat, Ainhoa Ruiz Infante Bizkaitarrak izango du, materiala epartzatzera joan dira epailearen hotzarara, epailearen xestora, eta zen materiala ateratzen duten Ainhoak eta Leirek partidari hasiera emateko, eta hemen ere lehendabiziko partidan bezala, berotzea premiazko hotz ikaragarria egiten baitu hemen jera. Bai, hori eginen komentatzen ez. Hemen gaina, pilotarik mugimendun eta azkenen beroketa lanak ongin da, beroan sartu izan diela, baina hemen geldik eoteko hotz ikaragarria daula gure hemen, ja kasi mikrofonoa dar egiten diula gaude, baina, gogotxu ez, partidu ikusteko, nik uste bi bikote haundi aurrez aurre, gogoak honen dielare puntuk biltzen hasteko, gorrin kasun, eta urdinek bat baduenez, bigarrena eskuratu nahiko duela, ez? Latasan eman zioten hasiera txapelketari, Ainhoak eta Leirek 22 eta 20 doi galdu zuten, gero abenduaren 26an Etxebarrin garaipena lortu zuten Etxekolonia Mendiburu bikotearen aurka, eta gaurkoa dute 3. norgehiagoka txapelketa honetan 12 bete behar dituzte, beraz oraindik ere bidea oso da luzea, baina hemen puntua pilatzen hastea garrantzitsua da, eta zakua puzten joatea ere bai, eta Mailen eta Naroaren aldetik berriz, 3. partida izango dute Bergararrak eta Zestoarrak, eta oraindik punturik bilatu ez dutenez, Naroak eta Anek bezala, premia larrian haiek ere, puntua pilatzen hasteko. Bai, hoxe ez, azkenen, oainik partidu gutxi diela argi dau ez, esan du txapelketa luzea da, hasi besteik ez delain, baina gogotxu honen diedenak puntu pilatzen hasteko, eta berotzeko tanto bixi-bixi eta oso ona ez, ikusten egana. Jaialdiko lehen partida ere tanto luze batekin hasi da, eta baita bigarren hau ere, luze ibili du pilota azkenean. Zabalaldean barna, Ainhoa Ruiz Infantek eta bere tokitik atera ditu bi aurkariak, Maili oso urruntzen pilota jasotzeko, eta atzeraka etorri behar izan du Korrika eta Presaga Naro Agirrek, baina bueltatzerik ez bat eta huts, Ainhoa eta Leire aurretik. Bai, bixi-bixi ikusi dut nik Ainhoa tantontan ez, alde batetik bestea moitu do pilota, oso bizi eta argi ez, buruz alde batea bestea moituz pilotarik eta tanto eharrakin hasi do partidue. Bat eta huts, Otxandiarra eta Antzuolarra aurretik, bigarren tantoa jokoan, eraman egin duzakea, Naro Agirrek eta gero atzera, Ainhoa Ruiz Infantek, Naroak bueltatu, Ainhoak luze, antxa erdira, Naroak eta gero altuera eman da pilotari, azken golosar arte aprobetxatuta, ezkerrez luze Galeanok, Barrokal sartuko darengoan jokoan barrena luzesko, Ainhoak eraman eta Mailiri sartzeko aukera kendu gainera, Sotamanoz, pilotaren egaldia mozten saiatu da Ainhoa, baina txapazpira joan zaio, abiadura pixka bat bazeraman eta zaila zen pilotaren egaldia Sotamanoaren bidez moztea. Bai, bizi-bizi hasi diet lau pilotarik ez, Naroak eguain zabalea intentzio handikinan katara bota dio Ainhoari, gaina badakie, Leire kasu hontan ez daude atzelari ezkertiar asko, eta Leire ezkerrakin ibiltzen da, eta badakie eskuinekin zailtasun gehixio izaten ditula, eta nik uste horire baliatzen saiatuko diela gaurkoan Gorrik. Eta eskuinerekin oso pilotaka da gutxi joi du Leirek, ezkerra da, eta noski, ezkertiak ezkerrez jotzeko joera izaten du, eta bere jokoaren ezaugarri nabarmenetako bat, pilotari altuera ematea da, azkenen golosar arte jo duen lehen pilotakadan aprobetxatzen ikusi dugu, oraingoan kantxar dira eskuinez jo du, baina berak askotan bilatuko du, azkenen golosa altuera ematea gustuko baitio pilotari. Bai, alaxe da ez, alture ematen dion pilotaria da, oso ongi kentzen duna, eta ikusiko da ez, nik uste horra aurrekaldeen, gehien asmatzen dunak asko ikuko dola irabazie, bestela laueke nahiko pilotari sendoak dielako, eta nik uste errematen gehien bat asmatzen dunak, puntu irabazteko aukera asko ikuko ditula ez. Eta ez dakiaguan, ze pilotalekutan gauden, pilotaleku azkarra da eta behar bada azkartasun horrek mesede egin diezaiek aurrelariei, pilota aurrean izango baitute gehiagotan behar bada tantoa bukatzeko. Bai, nik uste baietzez, azkenen bizitasun horrekin moitzen denen pilota errexago lortzen dire bai tantoak, eta lau pilotarik oso erritmo bizin hasi die, bixi-bixi, eta ikusiko du ez, nola saitzen du partiduk. Tanto luze hau ere aurrekoa ez da hain luzea izan, lehenengoa luze xamarra irten da, eta hirugarren hau ere, lehen da bizikoaren bide bertxutik
Doakigu momentuz, beste tanto bat jokoan, orotara hirugarrena. Maili Barrokal sartuko da jokoan, kantxa erditik, txoko aldera. Txoste egin dio pilota Gainoari. Eta Bizkaitarrak atzera. Lauter erditik erantzun. Naro Agirrek gero atzera. Ruizte Infantek bizi. Eskumaz. Agirrek gora. Naroa ere goiko losan arte aprobetxatzen saiatu da hor. Baina goiko txapara joan zaio. Bai, pixkoat arrotzen saiatu da nik uste Ainhoa pixkoat pasai naizula, eta arrotu, kasu honetan gehitxo, ez, txapa soinua haitu dulako, baina, nik uste lau pilotarik, hasiera oso ona eman diola partiduri. Eta ikusmenak engainatu ez banau, esango nuke ezkerparetako txapan ere goian izan dela, beraz, bi aldiz txarra, baina tira, tantoa urdinen alde joan denez arazorik ez, eta bigarrena egin eta berehala, ikusi dute, partidaren hasieran apartatutako materiala ez doakiela ondo antza eta partidaren jarraipenerako pilota aldatzea erabaki dute, Ainhoak eta Leirek. Ainhoari egia da pilota bizi gustatzen zaiola, azkenen sake oso nadun pilotari da, saketik mina hundien dezaken pilotari, orduan hor saketik seiterdik kuadroan jartzea beti da zaie kontrarioantzat eta hori bilatuko zuen ikuste atera dun pilotakin. Eta hor ikusi dugu hau aurrekoa baino askoz biziagoa dela, abiadura handiago hartzen duela pilotak zolan eta behar bada aurkariak dantzan, pilota honekin ibiliko ditu ondoen Ruizta Infantek hutsaren bidez lortu dute tantoa, baina hemen hutsaren bidez lortutakoek eta hutsaren bidez lortutakoak ez direnek balio bera dute eta tantoa hirugarrena dagoeneko Ainhoarentzat eta Leirerentzat. Bai, hori ez, hutsa handia izan dela argi esan genezake, baina nik uste, hoxe, esan duzun bezala balio bera daukela, ez? 3-1 markagailuan, sake hau bueltatzerik ez du izan Naroak, 4-1 markagailuan. Badator, Ainhoa Ruizta Infante sakera, txapelketa honetako Bizkaitar bakarra. Sakera, kantxa erdira indarrean atea, iztibiltzen da pilota eta nahiko batzean itxaron dio boteari. Agirrek atzera, Galeanok, Naroak bien tartera moztu, eta Ainhoak pilota hori ateratzerik ez du izan, 2-4 markagailuan. Bai, ongi etxitako pilotaka da izan da, ez? Naroa hortan abile da, ezkerparetara oso ongi sartzen duen pilotari da, eta batez ere, hoxe ez, partiduko oso ongi irakurtzen dituen pilotari, eta momentu oro pilota berak nahi duen tokin edo jartzen duen pilotari da, ez? Eta, ikusiko da, ea gaurkoan alaxi asmatzen duen, eta lehen esan du ez, Ainhoa oso sakalari ona dela, edo sakatzaile ona dela, mailere zartzen gelditzen ez, bi pilotari osonak biek saken eta ikusiko da zeinek asmatzen duen gehiago. Eta tanto eginda, segidan joan dira. Eta tanto egin eta berehala joan dira. Epaier saskira pilota aldatzera, pilota hau saketik bertatik ikus daiteken ez, motelagoa baita. Ainhoa galere, Magik Lagadi ontzuloa ederki aprobetxatu du pilota txoko aldera moztuta, dejada polida izan da, arroxa marra, baina ara iristerik ez du izan Magik, 5-2 markagailuan. Bai, nik uste Ainhoa bi aldiz pentsatu gabe dela ez, eharkia da pilota moitzen eta bukatzen, eta, goen gontane bai, dejadai efekto bikaine emanez, tanto ona lortu do ez. Eta urdinek lortu dituzten 5 tantoetatik 4, Ainhoak bukatu ditu. Bat zabalera, beste bat atzera, bestea sakez eta 4. Ñakoaren bitartez azken honetan ikusi diokot moduan, dejada bidez alegia. Jokoa geratuta dago Ados pilotaren eta Reino Gurmeten azpialdeko koltxoi hori mugitzen ari baita. Eite Ruiz de Larramendi, Mujika pilotariak etorri behar izan du kantxara. Koltxoia mugiatze din, hobeto itxastera edo jartzera. Eta tira, hor punta bat behintzat agerian du koltxoiak ez zagitz hori berriz ere. Ez zote den mugituko partida honetan zehar, partidan berriz ere sartuta, pilotalekuan ikusten ari garrenera etorrita berriz ere, 6-2 markagailuan, tanto ona lortu du sakez hau ere, sakez bigarrena,
Ainoak, 6-2. Bai, 6-2koa eta nik uste hoxe ez, saketik mine egiten hasi dela, zuzenen ez denen bigarren pilotakadare gertu gelditzen zaiolako, eta momentuz urdinek oso sendo hasi die ez. Sakea gaizto atzera, 6-erditik ez zinekarri Naroa Agirrek, pilota aso ibili da. Zolan eta jasotzerik ez. Naroak 7-2, hau ere sakez apuntatu beharko diego, Ainhoa Ruiz infanteri. Bai, sake ona beste behin ez. Men 6-erdi zazpingurun dabilki pilota eta ezkerparetara itxatxi ez. 7-2ko emaitza islatzen du, Irurtzungo bi eizpe pilotalekuaren markagailuak, sakera ator berriz ere. Ainhoa Ruiz infante bizkaitarra. Erdi-erdiko sakea ezkerparitarik aurkitu gabe, baina indarrean aterea, 6-erditik bueltatu. Naroa Agirrek, galean okatzera. Naroak ere luze jokatu. Eta Ainhoari ez dio sartzen utzi. Ainhoa badakigulako zer nolako jokaldiak egin zalea den sartzen baldin bada. Naroak aukerako atzera luze. Ezkerrez Leire, ohi duen legez. Magik ez du sartzeko aukerarik izan. Naroak eraman. Kantxa erdira indarrean. Ruiz de Infantek, kantxa erdira Naroa Agirrek. Eta ezkerrez gero atzera. Leire galeanok. Agirrek ere bai, berriz ere ezkerra sartu dio. Pilotari Leirek. Eta 3 tardiraino eraman du Magi. Magik 3 tardi ingurura. Eta Leirek gero atzera. Lautik luze. Naroa Agirrek. Leirek eraman. Barroka lekatzera. Galeanok ere luze. Laut erditik. Laura. Eta bote arroxa marra egin dior. Naroari. Ainhoak indarrean moztu. Magik atzera. Txokoan Ainhoak. Ormabikoa Magik. Eta korrika abiatu bada ere. Eramaterik ez du izan hori. Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarrak. Aldageletaraino joan da korrikaldian. Baina jasozterik ez. Bipar eta oso polita. Bergararrari atera zaiona. Bai, bikaine ez, azkenen horra Ainhoak txokoan uzten saiatu den pilota horrei kontraeraso bikaine Magin eskutik ez. Sandu leno ez, garrantzitsue dela pilota lekuntan erasoan asmatzea, lurre bizi izatekin erasoan dabienak asko daukelako ine, eta goain ikusi da ez, biparetan noraino atera den eta noraino joan behar izan duen Ainhoak hori eraman saiatzeko ez. 3 eta 7 eta pilota biziarekin jarraitzea deliberatu dute. Magik eta Naroak ezker paretara itxatxita zijoan sake hau. Bueltatzerik ez du izan Galeanok, 4 eta 7 sakatzaile hona da, ipatu dugu Magi Barrokal, Ainhoa ere bai, eta Magi hasi da sakeari etekin ateratzen. Bai, nik uste, autu berein izan dulare horregatik ez, badakie bieke saketik mina hundi egiten duen pilotarik diela, leheno Ainhoan txanda izan den bezala, Magik aprobetxatu nahiko do lehen pilotakada zuzenen tanto iteko ez. Eta pilota biziarekin gainera, errestoa oko zuloan uzti ez da joke pilotari batak besteari, atzelariak aurrelariari zantoa bukatzeko. Sakea ona zen eta gaizto zijoan hau ere, baina Magik kendu du. Bere pilotakadarekin, Leire Galeanok sakerrematean, sakerrestoan errematea, egin atzietzaien aurkariei, Bergararrak. Ainhoak aukerako pilota izan dezake Zabalera luze eta bizi gainera. Magik jaso. Ainhoak Zabalera indarrean doa pilota. Ongi altxa du. Naroa Agirrek, kantxa erdira bideratuz jokoa. Ezker paretara Galeanok. Eskumaz luze. Bizi bili du pilota Naroak. Ezkerrez, kantxa erditik, berriz ere. Ezker alderantz Galeanok. Pumpa goran zabaldu. Agirrek. Ruiz de Infantek bildu. Agirrek atera. Eta ezker paretarantz gerturatu gainera. Kantxa erdira Galeanok. Agirrek jaitsi, txosta joarazi dio gainera. Pilotaka da horri Naroak. Galeanok bueltatu eta gero berriz ere luze pilota hastin du. Zesto argazteak. Ahontzu olarrak jaso. Bergararrak atzera. Bostetik eraman. Leirek. Bergararrak berriz ere atzera eta oso atzera. Etorri behar izan du. Pilota bueltatzeko Ruiz de Infantek. Naroak naita jaitsi aurrealdean zegoen zuloa probestu nahian. Alere ederki kubritu du zuloa Ruiz de Infantek. Galeanok bizi atzera, bosteterditik jaso. Leire Galeanok. Bildu Magi Barrokalek eta biltze horren ostean txapa gainean ez da izan Ainhoa Ruiz de Infantaren pilotaka da. 5 eta 7 markagailuan. Bai, nik uste bete-beteko partidu ikusten nahi gala ez. Lau pilotarik oso sendo, pilota ongi moituz.
nik uste konturatu diela, ez? Erasoan dabilen pilotarik mina handia egiten dula, oso pilotaleku okie dela erasorako, defentsan lanen aritzeko zailtasunek dituela bestela, eta nik uste, eharki baliatzen nahi dela batez ere saketik lehenengo pilotakadatik aprobetxatuta, ez? Eta partidan oso sartuta lau pilotariak hasieratik. Beste ekintze bat jokoan, sake gaizto, hori erantzun dio Galeanok. Ruiz de Infantek atzera, bostetik luze. Agirrek, Leire Galeanok irutarditik luze atzera. Irutarditik Laura, hain zuzen ere. Luze Naroak ere. Ezkerrez irutarditik irura. Laurxiago Leirek. Naroak eraman. Ainoak pixka bat zabaldu, Barrokalek atzera. Ezkerrez Galeano, kantxa erditik, ezker paretara bildu, eta gainera makurra horazi egin du. Naroa. Bien tartera. Ainoak, Naroak atzera, eta gero Leirek, pilota luze ibilirik. Lauter dira bideratu jokoa. Jaitsi Naroa Agirrek, ezkerrez altxa. Bere burua pixka bat makurtuta Galeanok. Magik ere atzera. Eta baita Leirek ere oraingoan. Lauter ditik luze. Agirrek. Eta Galeanok berak ere bai. Jaitsi. Agirrek, Ruiz de Infantek moztu. Luze xamar. Eraman Naroak txokoan dejada egiten saiatu da hor. Ainoa, baina nik uste hor irreste egin diola. Ezker oinak eta oinaren koordinazioa galduta jokaldia ere. Trakestu egin diola zoruan irriste egiteak. Bai, gutxi faltazunez, jokaldi egiten saiatu da, hori nik uste eskuineko hanka pixkoat alde indiola eskuineko hankak, eta horrekin pixkoat eskoordinatu den hortan ez dela izan txapa gainen, ez? Txapara joan zaio eta horrexegatik iruditu zaigu guri ezker eskuine oinari begira geratu zaio Ainoa. Eta arazoa behar bada hortik etorriko zen alere oso urrundik saiatu da. Eta intentzioa ona zen, naiz eta txapan geratu. Ainoaren ahalegina beste tanto bat jokoan. Indarrean eta bizi. Ainoa Ruiz de Infantek Magik jaso nahiko egin du jasotzearekin, txokoa libre. Ainoak eta horre jokaldia egiten saiatu da Naroa. Baina txapara joan zaio bete-betean 8 eta 6 markagailuan. Bai, beste tanton bat ongi moitutako pilotakadekin. Nik uste Naroa bere tokintzeola ongi iritsi dela, baina horre ematea ez ezik zerbait gehioitea joan dela pilotai eta txapazpira joan zaiola. Eta materiala aldatzera joango dira. Oraingoan Ainoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano. Pilota hau aski biztia da eta behar bada saskien izango diren 4 pilotetatik beste bat ere izango da. Honen tankerakoa, bizi xamarra eta horren aldeko apustu egingo dute behar bada orain. Ainoari mesede handiago egin baitie zaioke, pilota biziagoak, motelagoak baino. Bai, argi dago ez, bizitasun handi zibiltzen du pilota, eta berriz saiatuko da, saketik hasita mine egiten ez. Partidu hasieran lortu duen bezala, guain saiatuko da. Sakera, etorriko da pixkanaka, pilotari bote txikiak eragin eta gero Ainoa Ruiz de Infante abiatu da lasterkalditxoan, pumpa eragin dio pilotari eta atera du sakea. Lautar dira bizi eta bai, hau ikusten da, pilota bizia dela. Eta aurrelariek behar bada aukera handiagoak zabalik izango dituztela. Tantoa amaitzeko. Naroari gaiztotu egin zaio, baina ezkerrez altxa egin du pilota hori. Ruiz de Infantek bizi jaitsi, ezkerparetara arrimatu gabe ordea. Eta Galeano gero atzean paratu du pilota. Agirrek jaso. Ainoak atzera. Naroak ere bai. Galeanok irutarditik zabalera. Bitarditik Magik pilota jaitsi. Txosta joarazi dio gainera Ainoari. Baina Otxandiarrak eraman. Luze. Barrokalek. Galeano arazoria moldatu da hor jasotzeko. Luze Barrokalek eta hor kantxa erdira indarrean bideratu nahi izan du berriz ere. Botea jo ostean pilota hori Ainoa Ruiz de Infantek abiadura txertatu dio pilotakadari, baina txapan geratu zaio Ainoari aurrez Naroari eta Ainoari berari pasa zaien legez. Bai, nik uste hoxe ez,
erasoan hoxe asmatzen nahi den bezala, ba hutsegitioekin besteke partidun sartzen nahi dela, ez? Asmatzen dune tantoak beraien alde erorita erasoan min egiten nahi dela, baino igual berak nahi baino gehiago utxeiten edo ajustatzen bai, ez? Azkenen txapara joan zaizkien batzuk izan die eta horrek gorrik bizi-bizik mantentzeak hartzen du. 7 eta 8 markagailuan eta beste tanto bat jokoan. Ruiz de Infantek atzera. Eskumaz Zabalera, Naro Agirrek, Zabalera korrika etorri behar. Ainoak pilota biltzeko, ezkerparetan barrena luze xamar. Naroak, Ainoak bildu, Magik ere luze, lauterditik jaso, kargaz eraman pilota hori. Galeanok, Ruiz de Infantek eraman. Zabalean izan den zuloa baliatzen alegindu da. Agirre hor berriz ere Zabalera luze, ezin izan du gairez sartu. Ainoak bildu, kantxa erdira. Galeanok, Barrokalek berriz ere atzera. Ostetik Galeanok eraman, eta jokoa kantxa erdira bideratu. Jaitsi indarrean Barrokalek kantxa erdira, eta eman dion Gurbilaren gatik, jasotzea ezinezkoa gertatu zaio Ainoari. 8 berdin markagailuan oso mozketa ona kantxa erdira Magik eginikoa. Bai, txapa ingurun dabiltze, ez? Hoxe, txapatik oso gertu jokaldik botatzen, eta hoxe, batzutan goien bestetan behia, baina, klaro, goien gelditzen dienuik, ikusgarrik, ez? Azkenen hain justu botatako dejadak eta mozketak izan da, ikusgarrik izaten die, eta, erasoan, esan gozamena, ez? Bi aurrelarik ikustea. Sake hau labur, doi pasadu iruko arrastoa, Zabalera. Magik, bere burua lurrera bota eta jaso, Leire Galeanok. Atzelariak zulo handi xamarra utzi du horratzean, aurreko pilota jasotzera joan behar izan baitu. Antzu olargazteak, baina jarri da berriz ere. Bere ohiko lekuan eta utzia zien zuloa berreskuratu du. Leirek. Pilota jaitsi, Naroak, Leirek Zabaleratu. Eta indarra eman gainera, Magi bere tokitik ateratzeko. Magik bildu, koska joarazi gainera, pilotak gorantz egin baitio Leireri. Eta Naroak horrengoan atzera. Leirek eraman. Magik atzera luze. Ezkerparetara gerturatua, arazorik gabe jarri du. Galeanok. Jaitsi, Agirrek, Leirek ere. Problemarik gabe atera. Luze. Peter dira. Agirrek, eraman Galeanok, bipareta, bikaina. Magi Barrokalek eta hor pilotak penantz egin duen irudipena izan du. Ainoa Ruiz de Infantek, beso altxe baitu. Epaileari esan ez bezala barruan ez ote den izan, baina epaileak goian barruan izan dela ebatzi du eta epailearen iritziak duenez balio, tantoa gorrien alde bipareta goxo-goxoa eta gutxigatik izan da gainean, baina tantoa Magiren eta Naroaren alde jauzi da. Bai, nik uste keinukin bakarrik engainatu dula, ez oso intentzionekin botadun bipareta izan da. Igual berak nahi baino justuzio atea zaiona, baina ez usten harrapatu dula Ainoa eta tanto bikaine lortu dula. 9 eta 8 gorriak lehendabizikoz markagailuan aurretik ditugu. Agi Barrokal sartuko da berriz ere jokoan, bizi-bizi Bergara argatzea. Atzera, bostetik Galeanok, kantxa erdira bideratu du jokoa. Agirrek jaitsi, indarrean jaitsi gainera. Makurtuta altxa, Galeanok. Atzera Barrokalek, bostetartitik ezkerrez Galeanok. Eraman, eta Magik itatu. Naroak, aurrealdean utzi du pilota, irutik jaitsi. Indarrean, Ainoa Ruiz de Infantek eta Barrokalek hor jasozerik ez du izan. Zutitu da eta beharroa da. Zoruan atera duen hotxeagatik min hartuko zuen, baina uste zongi da. Magi Barrokal propio indar handian ateratako pilota izan da hori Ainoaren eskutik, bederatzina. Nik uste hoxe ez, indakoak errepasatuko bain dituzke asko diela ez, bai Magik, bai Ainoak, erasoan lortutako tantoak asko diela, eta hori beti gozagarria izaten da eta partidu oso ona ikusten ega ez. Errepasa ditzegun azkar beraz lau pilotarien zenbakiak, 5 tanto bukatu ditu Barrokalek eta Agirrek 10. Eta Ruiz de Infantek 10garrena hauxe, tanto guztiak berak bukatuak izan dira, galduak ere baditu 3, gorriei emanak
atzelariei dagokienez, tanto bi bukatu ditu Naro Agirrek eta pilota bat galdu du. Eta ez du egindakorik eta galdutakorik ere ez. Leire Galeanok, oraingoan, edo orain arte behintzat, jokoan oso sartzaile Ainhoa Ruiz de Infante eta tanto guztiak berak erabaki ditu. Euren alde, 10 eta 9. Hori da ez, hor ikusten da ez, indakoak asko diela, bi aurrelarin aldetik, eta hoxe, pilotaleku azkarrak bereziki osongi etortzen zaizkiola Ainhoari ez, bizitasun horrekin badakimin nintendula, eta olako pilotalekutan seguru eta ongi sentitzen dela eta gaurre ikusten da hori ez. Beste tanto bat jokoan, Leire Galeanok kantxa erdira bideratu du jokoa. Barroka lekatzera. Eta Leirek kantxa erdira berriz ere ezkerrez. Huts egindakoa hor Naro Agirrek, baina gaiztotu egin zaio Ainhoari eta jasotzerik ez Amarna. Bai, nik uste hutsez lortutako tantoa izan dela, berak nahi baino gehiago jetxi da pilota hori frontisen eta Ainhoa ez usten harrapatu dula. Amarna markagailuan oso berdinduta dira bi bikoteak. Emaitzari eta baita jokoari dagokionez ere. Eta behar bada hemen doiketa eta aukera gehiago duen bikoteak izango du irabazteko aukera. Eta bereziki pilota ez galtzean egon litekela. Gakoa, esan beharra daukagu. Bai, lauek sendotasun handi erakusten nahi die eta aurrelarik errematen asmatzen ez. Eta, bueno, nik uste partidu olaxe joanen dela, ikusi beharko da fisikokire eragine badauken, azkenen bizi-bizia idielako eta erritmo haundin, eta partidu guainike Amarna diztelako eta asko falta delako ez. Naroak ederki jaitsi du lehen egin duen legez, eta berriz ere aurrekoak bezala saria eman die honek. Bergararrari eta zesto harrari 11 eta 10 lanerdietara eurek iritsi dira tanto baten aldearekin aurretik. Bai, Naroan kasun aipatu nahiko nuke ez, dauken meritue pixko bat, aurten Bartzelonan dabil ikasketak iten, handabil buruelarri, bere ikasketa hoik aurrera ateratzen da aldi beren entrenatzen ez, guretzat erresagoa da, talde lanen aiga, elkarrekin entrenatzen ga, Naroa kasu honetan nahiko bakarrik dabile, baina horrek erakusten do zen lan egiten nahi den bere kabuz, hemen etortzen denen olako maile emateko ez, eta nik uste aipagarria dela. Eta atzo bertan etorri zen, azterketak bukatuta Bartzelonatik Naroa, eta aipatu dit, ona etorri orduko 2 ordu terdiz Zaragozan elurraren gatik geldi egon behar izan zutela trenean, eta gauerdia jota iritsi zela etxera arroagoira eta meritua badu bere kasa entrenatu eta halako maila emateagatik bakarrik aitortu behartzaiolako meritua eta ikusten ari gara jostaria dela eta aukera aurkitzen duenean atzelaria izanagatik ere ez delak ikiltzen eta tanto amaitzen saiatzen dela, orain ere saiatu da kantxaren ardira bizi jaisten, aurrekoak ez bezala, hau txabara joan zaio. 11 markagailuan bikoteak iritsi dira 11 tantora, lanerdietara, eta hemendik aurrera ze bikotek egiten dituen beste 11 eta ze bikotek lortzen duen txapelketako 2. edo lehen puntua litzateke Maigirentzat eta Naroarentzat, 2. lukete Ainhoak eta Leirek beste tanto bat jokoan. Maigik nahita jaitsi, Ainhoak altxa zabalera luze jokatu du hor. Barrokalek eta tantoa lortu du 12 eta 11. Ainhoak pilota eraman du, baina zabalean tarte libre handi xamarra zegoen eta pilota hartara bideratuta ezin hobeki probestu du zabalean aurkariek utzi dieten zuloa. Maigi Barrokalek 12 eta 11. Gorriak berriz ere tanto baten aldetik aurretik. Bai, nik hori ez, igual beste partidutan, bi aurretik jokatutako 2 partidutan aipatu izan dut Maigik hoxe ez, erramaterako aurreako pausoi eman beharra zula ez, ikusten zelak, Naroak osongi usten ziola atzen, baina igual Maigiri falta zitzaiola errematera ausartzea, eta gaur hoxe ez, aukera guztik earki aprobetxatzen nahi da, eta ongi ez, partidu bikaina egiten. Eta hor berriz ere ez du pilota eskuan behar bezala sartu, ez du pilota eskuan behar bezala gozatu, eta ies egindakoak tanto eman die Ainhoari eta Leireri. Almabina. Hain pilotaleku azkarrak izateko hori ere badauke, ez? Pixkat utxekin indako tantoak eta gehiago izateare bai lurren oso azkarrateatzen delako eta erreakzionatzeko denboik ez zulako ematen, ez?
Amabina markagailuan badator sakera Ainhoa Ruiz Infante, baina lehen Maiz eta Naroa zaipatu duzun horrekin bukatzeko, zerainen aipagarria gertatu zitzaidan niri behintzat 10 eta utxaitaren batean oso azkar, jarri zitzaizkizuela zuei aurretik, Orbegoz hori eta bioi aurretik, eta azken unean partidaren bigarren erdian sartu zineten zuek lehian, eta bigarren erdian markagailua iraulita, 22 eta 20 lortu zenuten doi Bitantoren aldeagatik orduan garaipena, eta gaur ere sopuertan ez bezala partidan sartuta ikusten ditugu hasieratik Mai eta Naroa, eta oraingoan 13garrena eman diena, dejadaren bidez, txokoan egin duen dejada horren bidez, urrundik botatu Ñakoa Naroa Agirrek, baina azar nolako tanto polita utzi digun oraingo honetan ere atzelari zestoarrak. Bai, lau pilotarik hemen nahi die ez, maila hundi ematen, ez daude barkatzeko, ikusten da denak lortu nahi duela puntu baliotsu hori, eta momentuz gu gozatzen ez, hemendik ikusten nahi ganakin, eta partidu erdi arte gozatu duna, hemendik aurra ere gozatzen saitzen dunez. 13 eta 12 markagailuan, Mai eta Naroa aurretik, sakea luze ia seira. Barrokalek, Galeanok eraman, Maik bildu, Galeanok altxa eta kantxa erdira bideratu jokoa, Naroak atzera, 3 erditik, Galeanok luze jarri du pilota. Mai sarretzedin, Ainhoak oraingoan atzera, gurpila emanda pilotari atzeraka korrika eta presak etorri berri izan du Naroa Agirrek, baina jaso egin du eta frontis erdira bideratu jokoa. Ainhoak berriz ere jaitsi, aurrera etorri eta jaso, Agirrek, zabalera Galeanok. Bien tartzera moztu, Barrokalek, Leirek erantzun eta gero ganengoan Maik, atzera bere buruari ere lasaitasuna transmitituz eta jokoa zertxo baiz jabalduz. Atzera Naroak, Galeanok lauta laurdenetik jaso, atzera Barrokalek, bitartitik, ia bostetar dira, ezkerrez eraman Galeanok, Barrokalek aukerako pilota, atzera. Maik, auterditik luze, Galeanok, Maik henduta, Naroak sartu behar izan du oraingoan pilota atzera bideratuta, eraman Maik, indarrean zijoan pilota jaso, Ruiz Infantek, Naroak atzera, eta atzera eta zabalera, Naroa ibildadin, kantxan barrena, arat eta onat, Leire Galeanok, berriz ere atzera Galeanok, kantxa erditik, jaitsi, indarrean, ezkerfaletarik bilatu gabe, Naroa Agirrek, atzera Ruiz Infantek, Agirrek bueltatu, Ainhoak ere moztu, koskaren bat jota frontisean, Maik jaso, Ruiz Infantek atzera, airez zabalera, Naroak, Ainhoak bildu, Naroak eraman, txokoan dejada ona, Ainhoarena, Naroak jaso eta hortxe bertan utzi dio, kantxaren erdialde inguruan Ainhoak pilota Naroari, eta azken unean esku zaldatu behar izan du, zestoarrak eta jasotzerik ez du izan, 13 eta ikusi dugu, zabalaldera egin duenean Leirek, irriste egin duela, beraz aurrealdean ez ezik, laugarren kuadro inguru horretan ere, izango da, irriskortasun pixka bat, eta labain egiteko aukera izango dutela oraingoan Leireri pasazaio honeran. Jera, 13 markagailuan eta oraingoan gorriek eskatu dute. Atsedena, partida honetako lehendabizikoa, gogorra doa eta luze xamarra ere bai, honezkero 32 minutu eta laurden badirelako partida hasi denetik, eta ezetasunari edo irriste egiteari, labainkortasunari adibili beharko diote, lau pilotariek. Bai, guain arte atxedenik eskatu gabe zauden, oso partidu bixi eta gorra di, eta nik uste, urtrago bat iteko earki baliatuko duela, eta, partiduri dagokionen esan igual, falta zitzaiun komentatzea pixkoa Leire Galeano iten nahi den lana, ez? Igual itzalen iten duen lana da, horri xilixilik lan asko iten duen pilotari edelako, oso pilotari gaztea da, eta horratze alden erakusten duen sendotasun hori, benetan aipagarria da, ez? Kasi pilota guztik eramaten ditun pilotari da, partidun zehar utxegite oso gutxi pilatzen ditunak, eta horrek aurrelari segurtasuna handi ematen dio, ez? Eta txitean-pitean tantoak ere bukatzen ditu, eta oraingoz tantorik bukatzerik ez du izan, baina berako duen segurtasuna ari da plazaratzen Leire Galeano, bat gehiago joarazte da behartzen baitu aurkaria. Eta gaur ala egiten ari da, bat gehiago joaraztera behartzen ari da Leire, Mai eta Naroa, berezekin Naroa pilota atzerantz bideratu ohi duelako.
Bai, alaxe da, ez? Eta gaina, ezkerra den hortan ere, gu beti, ez? Saiatzen ganen ezker pareta hori bilatzen, aurkariri miniteko, leiren kasun ez da gertatzen, ez? Ezkerra izatekin ezker paretatik inongo arazoik gabe ateratzen ditu normalen pilotak, eta horrek arerioei ere gehiago zailtzen dio, ez? Tanto aiteko aukera. Eta leirek normalean hori egin oio, eta gaur hori egiten ari da, ezker pareta biderazea jokoa, aurkariari gaizto jartzeko, txapelketan ari zareten gainontzeko pilotari guztiak eskumatiak zaretelako, bera da. Txapelketa honetako ezkertiar bakarra. Behintzat maila nagusia bai, ez dakit promozio mailan ezkertiarrik egongo den ala ez, antza, beraz, promozio mailan zein maila nagusian ari zareten guztietatik, bera da ezkertiar bakarra. Beste guztiak eskumatiak zarete, beraz. Bai, alaxe da ez, pilota mundu norokorren ez, ez die askotan ezkerrakin ibiltzen dien pilotarik ikusten, kasu honetan leire bai, eta pixko bat konparaketa inez ez, goi maila mutien kasun rezusta eredu ez, ezkertiar bezala, eta kasu honetan leireke ezkerrakin, baina maila haundin diar du, eta batez bere adine kontun hartuta ez. Iazko martxoan pilota profesionala utzi behar izan zuen Iker Irribarria ere ezkerra zen, Daniel Elezkano ere ezkerrez aritzen da gehienetan, nahiz eta bera uste dut eskumatia dela, baina ezkerrez sartu hori da maiztasun handiarekin Zaratamarra ere, eta pilotan konparaketak ere egiten ditugu, eta ezkertiar batzuko ditu, gizonezko mailan Leire Galeanok erreferente, Beñat Rezusta, Daniel Elezkano edo eta iazko martxoan pilotan jokatzeari utzi zion Iker Irribarria, esate baterako. 14 eta 13 aurreko tanto Amaia Barrokalek egindako huts baten ondorioz erabaki da, eta urdinek lortu dute. Bergarar gazteak egin baitu. Akatxori 14 eta 13ko emaitza izlatzen du. Markagailuak eta beste 15 bat dago jokoan, ezker paretara biatu du jokoa Galeanok. Aroak ekarri. Ruiz da Infantek moztu, Barrokalek atzera. Lauterditik, lantxa erdira. Pilota hori ateratzeko. Hola edo ala Leire Galeanok, gorputzera etorri baitzaio. Barrokalek atzera. Berriz ere. Jaisten ikusi dugu oraingoan Barrokal eta eskuinez sartu den artean. Zuzenean txapazpira, bidali du pilota Ainhoa Ruiz da Infantek, 14 berdin markagailuan. Bai, asko asmatzen nahi diela esan dut, tarteka pilotan bat galtzeare normala da, eta kasu honetan aurrekoan mailik bat txapazpira bota dut, eta goengoan Ainhoan txanda, eta partidu berdin du ez, 14 ez da ikusten ez dara norbaitek partidu hautsi dezakenik, bete-betekoa die, markagailun emozioa hundikin, eta ikusiko da zeinek asmatzen duen gehiago ez. 14 markagailuan, badator berriz ere sake ateratzera Amaia Barrokal, ezker paretara gaizto, atera hoi ditu, baina hau ezin, Leirek berriz ere berdean jarri, 15 eta 14, gorriak aurretik markagailuan. Bai, sake bikaina izan da ez, ezker pareten oso ongi sartue, eta, Leire saiatu den arren, tanto bikaine mailin eskutik. Sake zamaitu duen bigarren tantoa izan da. Mailen azkena, gorriei 15 eta 14ko eman diena. Hain justu ere, badator berriz ere. Bergara rasake ateratzera, hau ere luze. Eta erdian botea egin arazita, ia 6tik jaso behar izan du pilota hori. Galeanok oso urrunetik alegia. Naroari sartadin eskatu dio Mailik, zabalera naita, irriste egin du gainera. Aurrealde hartan Naroak, ezkerroina aurreran zetorri baitzaio. Arrak espero gabe. Ruiz da Infantek atzera. Eta Galeanok ere atzera. Zabalaldera jokoa bideratuta. Bildu eta ezkerreratu pilota hori. Naroak irrek, Galeanok atera. Barrokalek kantxa erdira luze. Ruiz da Infantek egin duen legez. Lauterditik. Naroak pilota luzatu. Eta luze hasten du. Amaia Barrokal sartuko da oraingoan jokoan atzera. Leire. Irutarditik luze. Ia Laura. Agirrek ere kantxa erdira luze. Ibili du pilota. Atzera Leire Galeanok ere. Agirrek. Bien tartera jodu hor. Ezker paretak eta frontisak bat egiten duten koskan jota. Kantxa erdira Ruiz da Infantek. Barrokalek atzera gero. Mailik ez du ez jakin nahi. Ainhoaren gainean. Berriz ere moztu. Bizi eta luze. Mailik, Ainhoak altxa. Naroak kantxa erdira. Ainhoak jaitsi. Eta Mailik pilota altxatzen saiatu den hartan. Txapan geratu da pilota. 15 markagailuan.
Bai, kontra erasoan aritzeko zaila zeuken ez, azkenen hor, Ainoak bizi-bizi moztuako pilota izan da, altxatzekin bakarrik nahikoa zen, baina nik uste pixkoa geixo hori inaiziola pilota horrei, eta horregatik joan zaiola txapara. Goranzko efektu hartu du pilotak, eta bai, ikusten da gurpil pixka bat, gurpil gutxi eman badio ere, efektu pixka bat eman dio Magik pilotakadari, eta hori izan da, azkenean pilotakada txapan hiltzaturik geratzearen kausa nagusia. Beste sake gaizto bat, Ainoa Ruiz de Infantek, ezkerrez eraman, Naro Agirrek atzera, Ainoak, eskumaz jaso, baina Ainoak kendu ezin, Naroak. Ainoak jaitsi, Magik atera, Ainoak atzera, Sotamano zirutarditik jaso, Magik. Airearekin pilotaren hegaldia moztuta eta lehen aipatu dugun Leireren inguruan, jokaldiak egiten saiatzen dela. Tarteka marteka oraingoan saiatu da dejada botatzen ezkerrez, asmo hona zen, baina oinak oso urrun zituen eta bera ere frontitxetik urrun xamar zen, 16 eta 15 urrundik bota izanagatik, ez da txapa gainera iritsi pilota hori, eta berriz ere doi-doi, tanto bakarraren gatik, Magi eta Naroa markagailuan aurretik. Bai, Leirek hor aurren hurbiltzen den hortan doai handik dauzke eta horietako bada dejada ongi botatzea ez. Oso ongi ateratzen zaion jokaldia da, oin hontan txapazpira joanagatik. Zabalera propio eskuinez jozezan Leirek, eskuinez jo duen 3. pilotaka da izan dago okerrez nago, baina jaso airez Ainoak eta gero Naroak atzera. Magik ere atzera luze. Bost erditik Galeanok, kantxa erdira bideratu jokoa. Naroak jaitsi, Ruiz da Infantek atzera. Berriz ere Naroa sartuko da jokoan lauterditik, pixka bat gainera etorri zaio pilota hori, baina jaso. Luze moztu eta indarrean, Ainoa Ruiz da Infantek, Magik ere bai. Zabalera Ainoak, Sotamanoz Magik. Txostegin dio pilotak Leireri, atera eginda ezker paletatik eta ezkerrez, berriz ere ezkerreratu guran. Leire Galeano, txokoan moztu. Ruiz da Infantek, eraman Magik oraingoan atzera, korrika etorri behar atzeraka. Pilota begien biztetik galdu gabe Naroak, botiboleaz txokoan dejada. Ainoak jaso Magik eta gero gainera bota dio pilota hori. Ainoak Magiri eta defendatzea oso zaila zen, Sotamanoz ahalegindu da pilota hori nola edo ala gorputzetik aldentzen, baina ez zinezkoa gertatu zaio, 16 berdin markagailuan. Bai, defentsan batzuk egin duen lana eta bestek erasoan aipagarria izan da ez. Nik uste ikusten delare fisikoki oso ongi prestatutako pilotarik diela, naiz eta alde batetik bestea ibili dien tantontan Magi bera ez, fresko ikusten da moitzen dela kantxan, eta hori, amaseina, emozioa gainezka eta puntu jokoan. Eta aldardi fisiko aipatu duzula, beste noiz baita ere aipatu izan dugu Asier Arteaga pilotari ohiarekin ari zarete prestakuntza lanetan, prestakuntza fisiko ez ezik buru prestakuntzare egiten duzue, horrek ere badu garrantzi ikaragarria eta gaur fisiko aldetik inorrez zamildu orain arte ongi prestatzen ari zareten seinale. Bai, hori nabarie da ez, nik uste, pilotan bezala bakirol guztitan prestakuntza fisikoak ero eta garrantzia handigoa dula, bereziki aurten hortan apustu handigoa hain da, Asierrekin prestatzaile lanetan, bai fisikoki, bai mentalki ere lanketa berezi einez, eta hori kantxan ere ikusten nahi dela, eta beretan pozgarrie pilotarik maila hontan ikustea ez. Ainoak Zabalera jota, Mandi 17garrena. Bikote urdinari eta oiu txikia ere bai, batak besteari, aupa Leire, Ainoak Leireri eta erantzun dio Leirek Ainoari, bikotearen artean ongi uztartzea eta elkarrekiko komunikazioa eta elkarrengan konfiantza izatea gakoa ere bada, eta hori behintzat, zintxelatzen ari dira, bi urdinak kantxan gera. Bai, egia da txapelketa hasi arte elkarrekin jokatu gabe zeudela, eta goin, partiduk diela eta entrenamentutan elkarrekin entrenatzen nahi die, eta hori kantxan nabaritzen da, ez? Elkar earki uztartuta dabiltze eta konfiantza hundikin elkarrekin. Duela aste pare bat gainera Jose Mari Galeano Leireren aitak esan zidan otxandi oraino joan zirela entrenamenduko eskor bat batera egitera eta alde horretatik ere ongi ezorriko zaie batera aritzea, kantxan ez ezik entrenamenduetan ere bai bikote gisa sentsazio onak izan ditzaten eta joko ona plazara dezaten gaur ateratzen ari direnaren antzekoa ateratzeko. 17 eta 16 markagailuan ez du gozatu pilota hori eskuan Leirek, txokoan dejada Ainoak Zabalera,
Naroak eta ez da iritsi hartara Ainhoa Ruiz da Infante, gaina bera ohartu ez bada ere, tanto aldez aurretik amaitu zen, Ainhoaren pilotaka da horrek txapan jo baitu, 17. Bai, epaiek behintzat eskue altxata zeukaen, eta nik uste bai, txapan izan dela pilota hori, Bazparen Aroa Ernezion eta Zabalen dejada eharra bota do, eta tantona berriz ez, goengoan bagorrin aldea erori dena. Eta berdinketa ugari ikusten ari gara markagailuan, 17koa dugu islatuta oraingoan, eta partida gogorra ari da izaten, eta luzea ere bai 44 minutu bete dira, oraintxe partidari hasiera eman diotenetik, bote txiki egin dio, pilota horrek Maili baina nola edo ala atera duzakea, ahal izan duen moduan, Zabaleran Aroak nahita, Ainhoa bere tokitik ateratzeko asmoz, atzera oraingoan Mailik, luze, bostetik eraman, eta Mailik kendu gainera. Leire Galeanok, Aroak atzera, Leirek aurre aldera bideratu jokoa, baina Mailiri gaiztotu egin zaio pilota hori. Atera egin du nola edo ala Bergara argatzeak, txokoan Ainhoak, txokoan bertan erantzun dio pilota horri. Naroak, toki zaldatuta oraingoan Maili eta Naroa, gainean izango da pilota hori, augerako pilota. Ainhoarentzat, Sotamanoz Naroak. Zabala zaintzeko agindu dio, Mailik Naroari, moztu. Etorri da Naroa atzera, eta Mailik geratuko da aurreko kuadroen zaindari. Bikotekideak toki zaldatuta ibili eta gero bakoitzak hartu baitu bere lekua eta hor arrotzera joan da, pilota arrotzera joan da Ainhoa Ruiz da Infante, baina txapazpira joan zaio behar bada eskuan kateatu ere egingo zitzaion apur bat eta horrek pilota kanpora bidali du azkenean indarra emateagatik eta pilota eskuan kateatuta gelditu izanagatik. Bai, tentsio handien abaritzen dagoen kantxan, ez? 22ko oso gutxi falta den hontan ikusten da lau pilotarik irabazi nahi duela, inorrek ez du galdutzat eman nahi partidu hau, eta bueno, oantxe pilpilen dao partidu eta denak puntu horren bile buru belarri. 18 eta 17 markagailuan, gorriak doidoi aurretik, tanto bakarraren aldeagatik aurretik markagailuan. Ainhoak aukerako pilota izan dezake Zabalera, bizi, irriste egin du Mailik baina jaso. Jokoan ederki baliatu du Ainhoak aurkariei zabaldu dien zuloa eta dejada arroxko batekin tantoa euren alde beste berdinketa bat markagailuan 18 oraingoan bibikotek. Bai, bikaine berriz tantoa, ez? Zabalen oso pilota zai eramando Mailik eta hurrengo pilotakadan dejada onon batekin txokoan tanto bikaine, ez? Ikusten da defensan gorrik ongi diela eta bueno, horrek Ainhoari eragiten diola txapa hori bilatzea eta egia esan erremate sorta eharra lortzen nahi die bi aurrelari. 18 markagailuan berriz ere bat hor gorrika bizi-bizian Ainhoa sake ateratzera lauterdian txosta joarazita Naroak eraman, txokoan besta dejada bat eta tantonek lehengoaren emaitza eman die urdinei, lehengoaren antzera bukatu eta dejada egin du aurrekoan Ainhoak eta bigarren ez segidan ere bai. 19 eta 18 aurretik dira Ainhoa eta Leire markagailuan. Bai, sake aprobetxatzen nahi da eta bigarren pilotaka da oso hurbil gelditzen zaion hortan, erremate onak inez, tantoak lortzen ez. Saketik arriskutsuk dio bi pilotarik eta gaur etekin ateratzen nahi zaioa. Eta berriz ere Ainhoa goiu txikia, benga Leire, animoz gainezka jarra irozaten. Eta posible balute 22 ere lortu eta bigarren puntuarekin Otxandiora eta Antzubolara euren etxeetara joan daitezen. Beste tanto bat jokoan, 19 eta 18 ditugu aurretik Ainhoa eta Leire markagailuan esan bezala. Leirek kantxa erdira eraman. Barroka legatzera Galeano lauterditik pilota eramaten. Barroka legatzera Galeanok bostetik jaso. Aukerakoa Barrokalek, luze pilota moztu, Ainhoak eraman, Mailik atzera. Ainhoak aukerako pilota jaitsi, baina gurpila eman da eta eman dion efektuarekin jasotzerik ez. Mailik Barrokalek bere burua lurrera bota badu ere, 20 eta 18 eta behar bada oraingoan diferentzia markatzen ari dena Ainhoa dugu. Bai, guaine berriz hoxe 3-4 tanto damazki segidan bikainek, ez? Aurren aprobetxatzen duen bizitasun horrekin eta bueno, nik uste berak irikidula markagaiun aldetxoa bitantoko momentu hontan eta ikusiko da gai dien gorrik partiduri eusteko edo urdinek
aldein da garaipena lortzen duen. Eta sake ateratzera etortzerako berriz ere animoak eman dizkio. Ainoak Leireri. Benga, horrutxkia izan da, baina guk entzuteko moduko abintzatai. Beste tanto bat jokoan, 20 markagailuan. Bi tantoren aldea dago markagailuan. Bizkaitarraren eta Gipuzkoar Gaztearen alde. Barrokale gatzera, lauterditik azkarrez Galeanok. Maggi desaktibatu. Naroak kantxa erdira, Ainoak atzera. Josta joarazi, baina Naroa moldatu da jasotzeko. Deja da, ona zen. Eta barruan izan balitz, aski gaiztotua izango zitzaion Maggiri pilota hori. Baina txafara joan zaio, jokaldiak egitera sartzeak. Eta arriskuak hartzeak hori du batzuetan, ez dela nahi bezala ateratzen eta txapak eragozten dizula tantoa. Bai, berriz arkibotatako dejada izan da, aurrekotan gainen izan den bezala goengoan txapara joan zaiona, baina beste aldetik hoxe ez, gorrintzat arnasgune txiki bat eta ikusiko dugu hain saketik Maggik asmatu dezaken eta mine egiten segi. Atera duzakea, ezker paret aldera bideratu nahian pilota Maggi Barrokalek, Leire Galeanok eraman, eta horrengoan luze astindu pilota du. Luze astindu du pilota Naro Agirre, zestoarrak. Maggik jaitsi, Ainoak atera egin du pilota hori nola edo ala, berriz ere moztu. Barrokalek, Ainoak pilota gibeleratu, eraman. Naro Agirrek atzera berriz ere, pilotari gurpila eman da. Ainoa Ruiz Infantek, ongi moldatu da hor. Naroa, atzera Leirek. Baitza, Naroak ere, Leirek berriz ere atzera. Ezker pareta ukitu nahian. Naroak jaso, Ainoak atzera. Agirre kantxa erdira bideratu jokoa. Aukerako izan zezaken hor. Ainoak baina ez du asmatu, bolea zorain, dantzan ibili dituzte. Ainoak pilota gozatu gabea jo duenetik gorriek urdinak eta azkenean asmatu egin dute tantoa lortzen atzera. Eta zabalaldera pilota bideratuta, tantoa lortu duelako Maggi Barrokaleko gaina markagailuan. Bai, tanto eharra berriz, nik uste hoxe beraiek badakiela ez, tanto batea zeudela, estutu hartzituela hortzak eta hor zeudela seitun, tanto hori lortu ezkeo, eta bikaine berriz tanto eta 20 markagailuan. 20 markagailuan, bi tanto falta dituzte bi bikoteek, baina 22 egitea bik lortuko dute bakarrik. Eta puntua ere, bitentzako izango da bakarrik. Pilota moztu, Maggi Barrokalek. Ainoa Ruiz Infantek, atzera. Eta oraingoan Naro Agirrek ere bai, luze Leire Galeano. Maggi jokoan sarretze din, luze. Naro Agirrek ere, eraman Galeanok. Naroak aukerako pilota izan dezake hor. Jaitsi, naita jaitsi gainera, iruterditik jaso. Galeanok, iruterditik atzera. Naro Agirrek, Ainoak atzera. Eta bere tokitik mugiarazi. Barrokal, oraingoan zabalera. Maggik bildu eta gaiztotu egin zaio pilota hori. Ezker paretara asko gerturatu eta Leire Galean hori. Ezin izan du jasoetan ikuste. Bere buruaz kexakariko dela hor Leire Galeano egin duen keinuaren gatik, jasotzeko iruditu zaio eta. Bai, jasotzeko iruditu izan zaio, 21 tantoa lortzen zuelako gorrik ez, baina nik uste oso ongi mozutako pilota izan dela Maggin aldetik bizitasuna handikin gainea, eta gainea etorri zaiola Leireri, eta tanto ona ez, Maggin eskutik, eta 21 eta 20 momentu hontan gorrin alde. Bisaka ikustitzak egu gehienez, hautsi izango da Bergararrak aterako duen azkena. Horrika txikian pausoka bat orsake ateratzera. Atera duzake Maggi Barrokalek, txost egin dio pilotak Leireri, baina Antzu Olarra ezin hobeto moldatu da jasotzeko. Naroak atzera, Leirek jaso. Barrokalek txokoan barrena luze. Ainoa bere tokitik ateratzeko xedearekin. Ainoak eraman eta gero Naroak atzera. Eta Leirek ere bai. Naroa berriz ere. Ainoa jokoan sarreztadin Leireri jokoa eta pilota bideratzen. Maggik atzera, ezin Ainoak sartu, eta Leirek eraman eta Maggik kendu gainera. Luze. Ainoa Ruiz Infante sartuko da horrengoan jokoan. Luze eta atzera. Naroak eraman, Ainoak moztu, bertan da Maggi, eta jaso. Aukerako pilota Otxandiarraren zat, luze, eraman.
Naroa Agirrek, Leire Galeanok moztu, bote txiki egin dio pilotak. Naroari eta ezin jaso, berari agindu dio, pilotaren bila joan zedin. Maili Barrokalek zuztuzu esan dio, baina azkenean behar bada berantz xamar abiatu da pilotaren bila. Naroa eta gainera bote txiki egin duenez koskaren bat jo duelako, jasotzerik ez, 20 bana, azken tantoak erabakiko du afera. Bai, alaxe da, ez nik uste ordu da induela ez, maili joan Naroak berandu xamar eman dula paus hori, eta nahikoa izan dela berandu abitze hori txapazpira joateko ez. 20 bana markagailuan, partida geratzerik ez dute nahi izan. Eta badator bere azken sakea eta partidako azken ateratzera, Ainhoa Ruiz Infante kantxa erdira bizi, eskumaz Naroa, Ainhoak zabalera, Naroak eraman, Ainhoak atzera, laut erditik, Naroak luze, Leire Galeano, txokoan, luze txokoan ere, Maili Barrokalek ezin eraman, Ainhoa Ruiz Infantek eta barkamena eskatu dio, pilotaka da jorduko, Ainhoak Leireri behar bada, atzelarien zelako hobea pilotaka da hori, eta Ainhoa nik uste horretaz partida amaitu bezain pronto, pilotaka da jo bezain pronto hartu dela, eta berak jo izanagatik azkenean partida eta txapelketa honetan lortu duten lehen puntu baliotsua, Maili Barrokalentzat eta Naroa Agirrerentzat 22 eta 21 oso partida polita ikusi dugu, eta azkenean puntuarekin 3 jokatu eta gero etxera Maili Barrokal eta Naroa Agirre joango dira. Bai, nik uste partidu handi ikusi dula ez, oso partidu hona izan dela, lau pilotarik maila handin jokatu du erasoan bereziki brillo handikin ibili die Maili eta Ainhoa, eta bueno, hoxe, bikote batek bakarrik irabazi zezaken, kasu honetan gorrin alde erori da, eta nik uste balio handi emango diola puntu honei, eta aurrerantzen konfiantzare bai ez, nik gaur bereziki aipatuko nuke Mailik erasoan eman duen aurrera pausue, Naroak batzen beti erakusten duen sendotasunekin batea, eta urdinen kasun, beraiek ere partidu errain duela, Leirek itzalen esan duen bezala lan ikaragarri egiten dulako, eta gaurre partidu handin dulako, eta Ainhoa errematen ongi bili delako, ez? Orduan, nik uste gozatu dula, eta gozarazi gaituela, ez? Eta oso gutxigatik azkenean garaipena, Mailiren eta Naroaren alde. Bai, utxigatik, ez, partidu onak, emozio gainezka izateko 20 eukido, eta azkenen, beste puntutxo bat gorrintzat, eta markagailue estuz eonden bezala, sailkapenare estutzen aizaio, ez? Partida luzea izan da, 54 minutu eta 31 segundo iraunduena, atondu digute ados pilotaren ordezkariek elkarrizketetarako seta, jartzen hasi dira Maili Barrokal eta Naroa Agirre elkarrizketetarako ere, eta nik gerturatuko nazaia orain Mailiri eta Naroari eta hasi egingo gara elkarrizketekin, emankizuna Alba Iglasarren bukatzeko. Hemen txedutu gure irabazleak Maili Barrokal eta Naroa Agirre, etortzerako altzatu dugu, Naroa garrantzitsua zela puntua, eta garaipen lortu eta etxera, 22 eta 21 maila polita eman da, puntuarekin bezik izango zaretela pentsatzen du, Maili. Bai, egia esan partida hau irabazin behar zen, ze puntua lortzeko irabazin behar zen, ze bi partiduak oingoa galdin ditugu, eta nik uste dut partida oso gorra izan dela, ikusi ala markadorean 22 eta 21, tanto oso gogorra egon dela eta puntuakien oso gustora. Ea guztietako tantoa bukatu dituzu, bi paretaz eta sakaz bina, bien tartera bat, moztuta 3, zabalera bat, eta atzean beste bat, bi akatxekin, oso zenbaki politak utzi dituzu gaurkoan hemen igurtzunen Maili. Bai, egia esan partida nik uste dute zentrauta sartu nahi zela, oso txispakin, eta nik uste dute partio bikainen dugula nik eta Naroa horatzean oso sendo ibilia, asko aguanta gotza Leiri eta puntuak ina izan oso gustora. Eta Naroa, bagenekien Leirek lanak emango zazkizuela, behar bada ezkerra denez, ezkertia denez, ezkerparetara gerturatzean berak ateratzeko erratasun handiagoa duelako, horretan saiatu zara, ezkerparetara pilota bideratzen, baina Leire oso indartsua da eta pilota asko bultatu du, berriz ere frontisera. Bai, Leire atzelai segurua da, gaina aurrian dejabak bazki botatzen, orduan ezkerrain jartzen nian biterde inguruan ez dakizu aurrea juno atzahun. Da, hor partida hasieran zazpita bat guzti hasi gala galtzen, hor sakiakin Ainhoak mina handia indigu, eta gero peloteguan ezkerrain jotzezunean
leirek botia pareatak egitezun da hasian kostaditzen jartzea, baina bueno, gero ja hartu diot, da gero ja hobeto. Eta era guztietako tantoak baiek bukatu badituzuk ere, tanto batzuk bukatu dituzu jaitsita bi, galduta bat izan duzu, hausaz beste bat, bien tartera beste bat, eta gazadaz ere bi, atzemaria izateko, zenbaki polilekin joango zara etxera. Bueno, gaur nik uste lauro partida gona indula, da, bueno, bai, guztagoaz, bengoz puntua lortu duta. Bi izango duzu aurrengo partida Naroa Etxekolonearenetan, Mendiburren aurka, eskuak nola dituzu biharko partidarako? Bueno, a ber, rekuperatzen, bai, bihar ikusiko du. Eskuekin nola bukatu duzu Maili? Ba, eskuekin ondo, gizasami gabe, gorputzez be fizikamente oso ondo, hanka kargau gabeta, así que biharko partida jokatzeko ba prest. Eta bukatzeko azkena, sailkapenari erreparatuta punturi gabe zinetan, gaur lortu duzu lehen da bizikoa, garrantzitsua zen gaurkoa, eta bi ere oso aurkari zuzenen aurka, haiek ez dute punturik, zuek bat bai, eta biharko puntua lortzea zuentzat ere garrantzitsua izango dela, pentsatzen dut. Bai, hemen gizasan puntua lortzea oso zaila da, baina bueno, oin zentrauta gare biharko partidan, eta bakigu partida zaila aukiko gura, ze hane eta Naroak oso ondo jokatzen dabe, eta bueno, partio nahi beharko gira azteko. Edarki, eskerrik asko neskak, eta bihar ikusiko dugu berriz eta elkarra. Zuri una, eskerrik asko. Hau esageraz, Naroaren eta Mailuen izak eta bat ezapurka-purka, ogeitza ere iristari bizan ez dutenak, hain urbizen punte, eta leire gala no. Ogeitza eta goita bat, oso haus artiko zuztaiteko partidaren hasieratik aurreko kuadroetan jokoan astu nahian ainoa, tanto bat zebugatu dituzu, baina azkenean garaipenak oso gutxi batik izan bat ere, ios egin dizu. Bai, hori da. Hasieratik, ni konfiantza handiegaz sartu naz, hor tarte horretan igual saiatu naz, bueno, ontxe ondo urten da, baina apurtxo bet beldurrez, igual erlajatu naz apur betkea, leireri bebai sartzeko berak partiduan, baina, bueno, gero pastai bai detaile txikien gatik, igual gehiago arriz gaudugu, frontoia laban iten zauen, gero sortea bebai jokatu dau partidu honetan. Balanda azkenean pelota ez, naiz eta galdu lan oso ondo oso nahi dugu, horregaz fijo behar gara nire ustez, txapelketa luzea dalako. Kontrakantxan batzu eta nire egiten ere ikusi zaitugu, irristak zegoen, kontrakantxa bereziki. Bai, kontrakantxa bai, igual zabala asko ez dugu erabili, txokoan baten bebai, baina, hasieratik jakin dugu aurreko partiduan bebai, orduan, olakoa da, eta ezin de zebezgi hauen. Eta erasora joateak batzuetan txapaiotza ere badakar, eta txapabatzuk jo dituzu azkenelako zazpiak atx. Bai, tantu asko desente inda, baina akatz bebai gehiegi, eta azkenean hori baulako partidetan horretan fijau behar da, ez? Akatz gutxiago egiten, baina, ni pelotari bennaz, asko arriesgetan dauena, nitzako pelota, sortu tantoan ni sortzeko hori deko, zen hori dekot, eta beti saiatzen az, ez? Batzutan ona ondo etortzen da, ondo sartzen da, beste batzutan ez, baina, niri holan segi dukot. Eta hemen sarkatzaren minan du egiten dira aurkariak, eta gaur lehetan da bukatu dituzu bala. Bai, hasieran batez be, baina gero ez dotzete inmin handik, nik ez dut azertago asko, eta nara oso ondo ibilide gero nire sakeden restuetan, eta hor be ez dut aprobetxago amaieran. Leire ezkertia zara eta badaki ezkertaren batik pilota errazago atera dezakezula, eta berriz ere frontixean behar dezakezula, eta aurkariak zu alde horretik zulatzen saiatu badita ere pilota asko utzi duzu eta pilota asko jarri duzu berriz ere berbean. Bai, ez tozte bat errexak jarri jasotzeko ez, atzea eta ondo gota dabe, asko harrimau dabe, eta ni hor saiatu naiz aldekta onduen jasotzen, eta, igual ez dut asko gozau ez dut atzea dota, baina, bentzet jasotziakin askotan nahiko izaten da ez. Eta galdu baduzu ere, oso aberaz positibo garekin joango zaratzen gaurkoan etxera, hogeita bat tanto egin da, aberatsa zuen alde izango delako. Bai, ez da errexak eta tanto itxia. Nik uste dut bastante ondo sartu gala, hainoak ondo aprobetxo da horreko tanto horrek, eta ni saiatu nahi izatzetik aldean ahitxen, da, alde horretatik behintzet posik. Hainoa bukatzeko azkena, bihar Bizkaia torneoaren finaleko jaialdian 3. eta 4. postuak bereizteko partidan jokatuko duzu hola Zerrizabalagaren eta Mendizabalen aurka eskuak nola bukatu dituzu? Ondo, pixka bildurregaz etorri naz, baina ondo amaitu dut, eta bihar beste partidu bat,
ez da, bueno, bai, 3. eta 4. postua, da orduan disfrutetan saiatuko naz. Egarki da, eskerrik asko neskak, eta horren da partidan ikusiko dugu elkar. Bai, eskerrik asko. Hau esagoraz, lau pilotarien adierazpenak eta emankizun hori bukaera eman aurretik, sai. Etorri aurretik, gogora ezagun, lehengo asteko emaitzak izango direla, kantxan ikusiko, emaitza taulan ikusiko ditugunak, eta horiek ikusteko modua bagenu, horiek errepasatu eta biharko erretransmisioaren eta biharko partidaren zain geratuko gara, Iturriaga eta Orbegozogira 3-3 irabazita sailkapen buru, 2-2 dira. Arrieta eta Mujika eta Zabaleta eta Zabala bitik batekin jarraituko dute Ruiz de Infantek eta Galeanok, Aldarekiak eta Ruiz Larramendik gaur lortu dute bigarrena eta 3-2 irabazita. Izango dira etxean, Barrokalde eta Agirrek gaur lortu dute 3 lehendabizikoa eta punturik gabe 4 jokatuta Etxekolonea eta Mendiburu ditugu. Bihar gogora dezagun Erratzuko Etxeleber pilotaleguan izango garela eta eguerdiko 12-12etatik aurrera partida nagusian, partida bakar hartan Maili Barrokalde eta Naroa Agirre izango dira, Naroa Etxekolonearen eta Ane Mendibururen aurka atzeko zulo horretan 7. postuan dira Etxekolonea eta Mendiburu 4 punturik gabe eta 3 batekin gaurkoan 6. postuan jarraituko dute alere Maili Barrokalek eta Naroa Agirrek. Biharko partida ere sailkapenaren beko zuloan dauden bi bikote horien arteko aiera garrantzitsua izango da bigarren puntua edo lehendabizikoa lortzeko. Bai, alaxe da ez, garaipen bakoitzek sailkapenen aldaketak eragingo ditu, denak hortxe gaude pilpilen, guainik partidu nahiko gutxi jokatuta, kontun hartuta 12 jokatu behar ditula, orduan biharkoak garrantzi handi eukiko batez ere Etxekolonea eta Mendiburuntzat, ez? Puntutxoa lortuko balue hortxe sartuko lieke berriz bete-beten sailkapenen, eta ikusko da biharko partiduk zenbaten duen, gaur eharki gozatuta joanen gaitxera, eta biharkoak zer ematen duen, ez? Eta bihar 11-etatik 12 arte, gutxi gora bera, ados pilotaren pilota eskolako neskatxikiak izango dira jaialdiari ohi bezala hasiera emateko ardura izango dutenak, eta gero 12etatik aurrera edo 12 ingurutik aurrera partida nagusia jokatuko da, zeinean batetik Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu arituko diren Maili Barrokalden eta Naroa Agirreren aurka. Gaurkoz besterik ez, Irurtzungo bi aizpe pilotalegutik emateko izan dugun guztia. Hauxe izan da, bihar izango dugu berriz Erratzuko Etxeleber pilotalegutik elgarren berri, eta plazer baduzue biharko emankizuna jarrai dezazuen ere, gonbita egina geratzen da, gonbita luzatua geratzen da. Besterik ez Irurtzundik, eskerrik asko pilotatzaleok, plazer baduzue. Bihar eguerdira arte, arratsaldeon, Irurtzundik.